Arratsaldeon eta ongi etorri da noi Endesa Liga da, Endesa Ligako 11. jardunaldia. Zibilan gaude, Bilbao Arenan gaude, beraz Bilbao Basket alde batetik eta bestetik Cajasol Sevillako taldea. Bilbao Basket gogoan izan, Europan 5 garaipenekin eta lasta maizeriako sartuta, eta bestetik Endesa Ligan orain arte 2 partidu baino ez dituzte galdu, 8 eta 2ko estadistika, beraz bilbotarrek atxikari zen gizonek. Eta Cajasol berriz, Cajasol azkenengo da, azken putz, orain arte partidu bakarra irabazi duelako. Lehenengo eta behin beti bezala protagonistak, Juan de la Vega, egunon. Egunon, bai, ikusentzule guzti hori alboan dugu gurekin Aito García Reneses. Buenos días, Aito. Buenos días. Bueno, Cajasol llega tras 2 encuentros donde realmente ha dado la cara en Liga contra Real Madrid y contra Barcelona. ¿Cómo afrontan el encuentro de hoy? Bueno, pues con mucha inseguridad porque de 10 partidos llevamos 1 ganado y entonces aunque hemos ido mejorando, no es suficiente como para ganar partidos y eso pues también pesa, ¿no? No obstante, espero seguir mejorando y si pudiese ser ganar, claro. El equipo realmente es muy joven, ha habido muchos cambios en este comienzo de temporada dentro de Cajasol y además se enfrentan a uno de los más veteranos de la liga, ¿no? ¿Puede ser un pequeño hándicap? Sí, porque ellos, pues claro, son jugadores que saben mucho, pues, ¿qué te voy a decir yo? Mumbrú o Raúl López, o bueno, la mayoría de jugadores con mucha sabiduría y eso pues siempre es una dificultad. Ha llegado Latavius Williams, ¿qué puede aportar al conjunto suyo? Bueno, pues yo creo que la verdad es que es un jugador físicamente muy bueno y técnicamente pues está también bastante bien y yo creo que puede aportar pues todo, pero sobre todo un muy buen trabajo. Muchísimas gracias y buena suerte para el encuentro de hoy. Aurki orain fotis katxikarisekin hitz egiten ahaleginduko gara. Hortxe ba, Aitoren hitzak, quiero seguir, esan du momentu batean deixindu eginda, ez dakit esan nahi zuen, beldurra daukala bat eta beratzikoakin igual kendu ere egingo duten. Eguardion, Josean, zen modu? Eguardion, azeran guren. Partidu polita, berez, Bilbao Basket, batzez ere, Bilbao Basket denboraldia zera izugarria egiten delako, izugarria ona. Bai, hasiera bikaina ari da betetzen, ez? Dagoeneko 2 partida bakarrik galdu ditu Endesa Liga hontan. Eta Europan eta Ligan kontuan izan ezkeo, partida pila bat irabazi ondoren, nik uste ez ziurtasunarekin etorri direla. Ikusin behar nola kantxaretzen den Cajasoleko taldea gaur. Katxikarisekin dago Juan de la Vega. Juan, aurrera. Caris, entrenatzaile greziarra, buenos días, Fotis. Bueno, me imagino que hoy querréis seguir con esta magnífica racha, ¿no? Claro, queremos seguir la dinámica. Pero bueno, ahí hay que trabajar mucho, como siempre. Un equipo de Cajasol que está buscando partidos, está buscando victorias para salir de la zona de abajo. Es un equipo que todavía no tiene forma en su juego, tiene muchos altibajos y para mí eso que me preocupa más, ¿no? Que estamos muy concentrados en defensa, controlar rebote porque es un equipo muy atlético y muy agresivo en rebote ofensivo y luego a ver en su defensa que han preparado los cambios. Es un equipo que tiene muchas alternativas en defensa, ¿no? Porque sus cuerpos, es un equipo muy atlético, muy alto, puede hacer muchas cosas. Lo hablábamos con Aito, él mismo nos comentaba que se enfrentan al equipo más inexperto, el más joven, Cajasol, contra uno de los más expertos, Bilbao Basket, y que ellos pueden sufrir. ¿Lo ve usted así también? Bueno, ojalá que sea así. A veces hay un equilibrio entre la experiencia de un equipo y las ganas de un equipo joven, ¿no? Creo que mis jugadores están preparados mentalmente y físicamente, por supuesto, para un partido duro. Vale, pues muchísimas gracias, buena suerte para el encuentro de hoy. Horixe izan ditugu Fotis katxikarisen hausnarketak partiaren atarian. Katxikariz, lehengo asteazkenean ere esan genizuen, Greziako, Errusiako hautotzaile ere izan litekeela, oraingoz zurrumurrua dira, eta bestetik Basileiz gaur ikusi dugu jokatzeko moduan dagoela, behintzat beroketak egin ditu, Josan. Bai, albiste ona, ez, pozgarria, lehengoan ikusi genuen bere beharra noiz behinka hor zegoela. Montenegron Budunosten kontra ez da. Bai, partida hortan, eta pentsatzen dut horrelako garrantzi handiko partida batean, jokalari guztiak egotea kantxaratzeko moduan, eskerrari izango duela, ez, entrenatzaileak. Bai, batez ere, Basileiadizek sekulako partiduak egin ditu, denboraldi hasiera honetan,
Joan den larun batean bizkarreko bat jaso zuen hemen Manresaren kontra jokatu zutenean eta horregatik, minduta zeukalako bizkarra, horregatik gelditu zen Bilbon, Montenegrora joan gabe eta Josenek esan bezala, faltan bota zuen taldeak batez ere bere kanpoko jaurtiketak, ezta? Eta bestetik, dagoeneko Aiturekin hitz egin du Juanek, bestetik Octavius Williams. Jokalari puska da, joan den urtean, jokalaririk ikusgarriena Joventuten zegoenean. Berrikuntza ona, ez, Aitorentzat, Banberretikan etorritako eta sasoi honean dagoen jokalaria da, Octavius Williams, iaz ere denboraldi bikaina bete zuen Juventutekin, eta, beak esan du, ez gauza asko egiteko kapaz dela, lana, adibidez, baino, pentsatzen dut errebotean egokituko duela eta erasoari begira, nik uste dut ere sistemak ez dakitu haindikan prestatu. Ez ditu ikasita eukiko. Baina hortxe izango da, ez azkeneko partian Eurokapen partio bikaina bete zuen. Bai, gainera, Zerdeñan kontra, berak 21 puntu egin zituen, erreboteak ere izugarri, balorazio 21ekoa izan zen, esan nahi dut, eta beraz horrek lan gehiago emango dio agian Hamiltonik gero kantxa barruan. Jendeari dagokionez, poliki-poliki badatoz zaleak, Hamilton izango da 11 punturekin, 5 errebote baino gehiago eta asistentzia bat, orain arte hemen Bilboko taldean jokalaririk onena, baina aipatu dugun bezala Williamsen kontra lan gogorragoa izan beharko luke. Bai, ez bakarrik Williamsen kontra, ez Satoranski ere hor izango da, Holland barkatu, Bogdanovic ere bai, taldea nire ikuspuntutikan nahiko polita da, nabaritzen zaio gaztetasuna. Eta agian horregatikan ez ditu lortzen emaitzak, ez? Talde berri bat, egokitu behar entrenatzailean filosofiari, eta... Izango aldu denbora? Hori da galdera ona, ez? Ikusita gainaz ze emaitzak lortzen ari den, eta aukera gutxi izan dituela orain arte partiak aurrera teatzen. Hortxe Cajasolen aurkezpena, esan bezala poliki-poliki jendea ari da hurbiltzen, eguardia da, zubia da, badakizue, ona miribilara. Izan ere sekulako denboraldi hasera egiten ari da orain arte Bilbao Basket, ligan 3. lekuan da, eta orain aurkeztuko dute, partidu guztietan egiten duten moduan, bozgorailuetatik argiak kendu, eta Estatu Batuetako ikuskizunen antzera Leicester Bilbao Basketen aurkezpena. Bilbao Basket badakizu eta dagoeneko Feskap ez dela, eta Leicester Gabonak aurretik urrengo babeslea ere aurkeztuko dutela usue izango da, eta gaur bertako Ugazaba gainera hemen kantxan dago. Bilbao Basket, horra, miribilan egiten duten aurkezpen ikusgarria, sua eta beroa, Josan. Bai, oizko aurkezpena, ez, oizkoa bihurtu da, eta hemen ilunpetan eta sua eta horrelako argi ilunak ikusi ezkero, bitxia izaten da, ez, horrelako aurkezpena egotea. Izan ere, gaur azkenaren kontra jokatuko dute Bilbao Basketekoek, eta behar bada partidua nola doan ikusi behar noski, Pile Pitxeek eta Samek eta minutu gehiago izango dituzte jokatzeko, baita Moerman berak ere ikusi dugu hor, poliki-poliki lesiotik datorren jokalaria baita, Raul López, haundia, jokalaria haundia benetan, fizikin batera, horixe izan liteke behar bada aurten talde honek daukan diferentzia. Oreka gehiago daukala, bai aurrean jokatzeko orduan eta baita atzean ere menderatu egiten dituztela partidua. Honela bada, aurkeztu dute Bilbao Basket, aurkeztu dute etxeko taldea, berrirore estudiotara joko dugu, eta Leicester gara zuekin, zuzenean Bilbao Basket, Cajasol partidu eskentzen. Bi talden aurkezpenak hortaz eginda daude bai, osagai guztiak mahai gainean jarri ditugu, guk orain bi talde hauen azken ordua ezagutu behar dugu, jakin beharreko guztiak bilduko ditugu, eta gero ja miribilatik zuzenean Bilbao Basket eta Cajasolen artekoa. Eraginko ritza da Bilbao Basketen denboraldi hasiera hau hoberen definitzen duena. 17 partidatik Europakoak eta Euskal Kopakoak barne 15 irabazi dituzte beltzezko gizonek, eta hala ere euren garaipen gosea ez da inolaz ere asetu. Gainera miribila benetazko gotorleku bilakatu da orain arte 9 garaipen 9 partidetan. Gaur 10. lor dezakete Cajasol ahuldu baten aurka.
Aito García Renesesek zuzenduriko taldea demoraldi hasiera oso kaskarra burutzen ari da. Garaipen bakarra eskuratu dute ligan eta jipoi bat baino gehiago jaso dute. Egia da, ia ezerezetik eraiki behar izan duela taldea Aitok, ligako plantilla gaztena duela, batez beste, 23 urtekoa. Satoranski eta Burjanatzeren auziak ez ziela honik egin, eta atzerritarrekin ez dutela asmatu. Barne jokoa osatzeko Bachmann ekarri zuten lehenengo. Dosierrek probatu zuen ondoren eta aste honetan bertan Latavius Williams fitxatu dute. Fitxaketa hau giltzarri izan daiteke taldearen etorkizunean, ia zerrendimendu altua eskaini zuen Badalonan eta ligako jokalari ikusgarriena izendatu zuten. Sevillakoak beraz bere sasoi puntu honenaren bilari dira oraindik. Halere, beltzezko gizonak ezin dira fidatu, gaur 8 Manresaren aurka egin bezala, hasieratik ezarri beharko dute euren legea ez ustekorik jaso nahi ez badute. Eguerdion eta ongi etorri danoi, Endesa Liga dau, Endesa Ligako 11. jardunaldia. Bilbao Basket eta Cajasol aurrez aurre, 3. sailkapenean Bilbao Basket eta 2 partidu baino galdu ez zituen taldea. Eta Cajasol berriz azkena sailkapenean, Satoranski, Tepic, Asbury, Triguero eta Williams, azerako bostekoak, Aito García Renesesek. Beraz Williams lehenengotik eta Satoranski eta Tepic jokalari txikiak partidua hasteko. Eta Bilbao Basketi dagokionez, Nikos Kisis, Basilei Adiz, azerako bostekotik Basilei Adiz, jokatzeko moduan bada mutila, eta gero handiak Mumbrú, Herbel eta Hamilton. Ze itxura bostekoei, Josan? Bueno, badirudi hor Kazikarisek kezka pixka bat badaukala, ikusita zegora beratzua den aurkaria. Eta agian horregatikan kantxaratu du bosteko sendo bat eta Basilea dizikustea bosteko hortan, biste ona, iruditzen zait. Bai, batez ere Bilbotarrentzat, izan ere Montenegron faltan bota zuten eta jokalaria, garbi gainera, Aito García Reneses, badu eskarmentu honek, ACB-en bera da. Partidu gehien, entrenatzaile modura, partidu gehien eman dituen teknikoa edo entrenatzailea. Horra, bostekoa, hauek ere behar gorrian dira ba. Lagunarokoek esate bateako gaur Cajasole galtzean nahiko dute. Jakina, behekalde horretan beste talde batzuk jarrai dezaten. Satoranski, jokalaririk onenetariko bat, orain arte behintzat Cajasol honetan, eta berarekin batera esan bezala, baloia gora eramateko eta jokua banatzeko Tepic, baina gaur ez usteko nagusia, protagonista nagusiak izan hori da. Williams, Alemaniatik ekarri dute orain, eta berak eman behar dio barrukaldean indarra ustez behintzat Cajasoli. Eta partida hasi baino lehen ona ezagit ikusi duzuen gerturatu da Alex Mumbrú eta Aitorekin sekulako besarkada eman diote elkarri. Hainbat urtez elkarrekin izan genituen Joventuten. Lehenengo pertsonala Triguerok, Hamiltoni. Barrura baloia, garbi, eta Hamilton bere legea ezarri nahian, hasiera honetan. Lehenengo movimendua askotan jokatzen dute Mumbrurekin, ondo zainduta zeukaten, mozketa hortan eta kanpokaldea ateratu dute, baina aukera izan du, hor baloi loratu hori kokatzeko Hamilton eskuetan. Triguero oso jokalari altua da, baina ikusi dugu nola atera dion falta interesgarri bat. Triguerok, Bita 12 ditu bai, handia benetan, Tepic eta Satoranski, baloia gora eramanez. Lehenengo irasoa izango dute Cajasalekoek, eskaini genizuen baita Cajasol Gasteiztik, orduan Caja Laboralen kontra noski, eta nagusi izan ziren nabarmen, orduan Ivanovic zegoen oraindik, nagusi Gasteiztarrak. Urruneko jaurtiketa, barrura sartu du, Araba, begira nola jokatzen duen Williamsek. Irekita oraingo honetan, lehenengo eraso horretan, eta eskumuturra dauka noski. Ikusi izan dugu eta besteak beste, igaz, Joventuten, Hamilton, kanpora, Zisis. Basilei dauka laguntza eske baita Herbel ere. Barrura eman nahi zuen, igarri egin dio Williamsek. Mumbrú, irukoa da jaurtik eta sartu egin du. Mumbrú, iru. Ondo hasi da partidua Bilbao Basketentzat.
Ba, eta Latavius Williams, tira, demoraldi honetan ere sasoiko dela erakutsi du, lehenengo partidan, Cajasolekin, aste artean Eurokopan bera izan zen taldeko saskiratzaile nagusia, beraz garrantzia hasieratik hartu nahi du Williamsek. Urruneko jaurtiketa ez da sartu, errebotea Herbelek. Eta hori bai, egiari zor, garbi esan dute bai Katxikarisek berak, baita Herbelek, jokalariek hitz egin dutenean, naizta azkena izan sailkapenean Cajasol, errespetua zor diotela eta kontuz. Endesa ligan ez dagoela arerio erraziketa. Horra, lekukoa Satoranskik, urrunetik egindako jaurtiketa, hirukoa izan da partidua berdinduta. Banan hartu ezkio jokalari hauek kalitatea handia daukate ez, baina gero talde moduan nabaritzen zaie, gaztetasuna. Atzetik bueltan etorrita oso ondor. Basile Jadiz, zabaldu egin diote bidea, eta abai, joan egingo nauk, eta begira zer egin duen, Uztaipetik pasa eta bueltan barrura. Bai, etzen erreza, baina ondoko marra irabazi ondoren aukera izan du, ez? Azkar jokatzeko eta esan duzu moduan, babestuta zeukan hor pasabide hori, eta aukera aprobetxatu du. Baina ondo dagoela, lehenengotik ikusi dugu. Lehenengotik ikusi dugu. Norbaitek zalantzaren bat baldin bat zeukan, sasoi puntuan dago. Zizisen jaurtiketa, errebotea Trigerok. Ez du asmatu Zizisek, partiduan Bilbao Basket bigoitik. Satoranski, ez da sartuko. Nahastu egin da hor Satoranski, baina azkenean Trigerok baloia eskutan hartu eta Williamsen bila joateko. Azkenean Williamsek berak, atzamar puntekin ikutu eta sartu egin du Asburik asmatu ez duen baloi hori saskian utzia, 7-7. Munbruren bila ez. Bestalderako mugimendua zeukan eginda ordurako, ez dira ondo konpondu. Bai, oinez kontrarrapatu du ez, bazirudien keinu bat nahi zuela erabili hor Munbruk barrukalde egin du lehenengo mugimendua, baina kanpora ateratzeko. Hori da. Eta ez dira ondo ulertu. Ez dio, magina bat entrenamenduta partido jokatu ba. Elkarrekin, Herbel eta Munbruk, Real Madriletik etorri ziren biak. Eta Bilbaon orain, Bilbao Basketen taldearen bizkarrezurra dira. Trigerok urruneko jaurtiketa, ez da jaurtiketa. Bai, pasea izan da. Txapela ipini diote hor. Asburiri, eta eraso jokoan orain Bilbotarrak. Barrura, oso ondo ikusi du hor. Basile Jadizek Munbruk, erasoan errazia barrorain arte. Bai, hemen mozketa bikaina, ez transizioan jokatzeko aukera izaten badu, azkar bukatzen ditu jokaldiak Bizkai Bilbao Basketek, eta hemen sistema erabiliz ere aukerak sortzen ditu. Eta hemen ikusi dugu, ez nahastuta Asburi, erasoan ez du asmatu, txapela jaso ondoren, Herbele jarri deon txapela, gero despiste txiki bat izan du hor defentsan eta aprobetxatu du Munbruk. Askotan gertatzen da, ez da, behin kale egin, eta gero baten faltan bi ere bai, urrengoa ere bai. Biak jarraia. Bai, jokalari askori gertatzen zaio. Sergio Castro da hori. Uxue, enpresako Ugazaba. Uxue izango da, lehen esan dizuegu, Bilbao Basketen urrengo babeslea, eta gaur Arrindaren inguruan, alboan, gonbidatu modura noski. Gipuzkoarra jaiotzaz, baina enpresa orain arte Zaragozan egin du batez ere. Zisis! Barrurantza baloia jokatu nahirik. Trigero dauka parean, bera joango alda bakarrik, ez, laguna nahi zuen, ez da pase ona izan orain. Eta kontrarasoan, begira, zer egin duen Satoranskik. Goitik bera. Esku bakar batez. Kalitate izugarria dauka jokalari honek, eta birrinketako txapelketan irabazita dauka, eta hemen erakitzu du, ez, nolako doaiak dituen. Bakarrik utzi ezkero gainera, Munbru oso ondo honek ere badaitu badoaiak, beste batzuk, baina honek ere badaitu. Bai, birrinketak ez ditu egingo, hainbestean. Ez da beharrik ere, baina nola mugitzen dan, nola mugitzen ditu noiak eta keinuan bidez nola irabazten duen lekua, hemen erakutsi du, nahiko garbi. Bai, eta gero besoarekin ere bai, Eta gainera, zutoin txiki horretan, aspaldian zenba puntu egiten dituen. Hamiltonek txapela orain! Badoa Basile Jadiz. Txapeletan ere gustora, begira, askotxo, ez da? Bai,
Hor laguna, behar bada hor atzera egin behar zuen da laguna bilatu. Tepic, kontrarasoan ez utzi. Laster jokatzen Cajasoli, behin da berriro esan du Katxikarisek. Bai, Aitoren taldeak ohikoa dute, ez? Defensa sendo bat erabili, gogortasuna eta gero baloi izanezkeo abantailan jokatu azkar, ez? Kontrarasoan. Eta aurretik dira. Cajasolekoak markagailuan aurretik dira. 11 eta 13. Ez dagoela partidu errazik, beti esaten dugu. Bai, orain aldaketa bikoitza egin du Aitok. Uste genuen Satoranski etorriko zala, izan ere behin eta berriro eskatzen ari baitzen aldaketa jokalariak. Orain 4 jokalariekin baitago kantxan Cajasol, hori alizten aldarrikatzen Aito, 5. jokalari ez baita kantxan sartu. Hortxe doa Bogdanovic. 5 partidu bakarra irabazi dute orain arte. 4 jokatzeko, ez dakit banik. Bai, gehiagitza izango litzake zairik gabe, baina gauza da hori, behin eta berriro ari zela eskatzen aldaketa Satoranskik, baina ez zen berarentzat ezakiku beste jokalarien batek, bai, antza Latavius Gulansek arazoren bat dauka, oinean edo hankan, beraz, galdetuko dugu eta ea zer moduz dagoen estatu batuarra. Holland jokoan orain Satoranskirekin batera, baita Joan Sastre ere. Eta barrukaldean jokatzeko Bogdanovic lau modura. Hor da Holland, kanpora, Satoranski. Hamilton dauka gainean. Ezinez, 5 segundu jabetzan, jaurtik eta urrunekoa zen, behartua oso. Errebotea ala ere Sastrek hartu du. Eta berriro Bogdanovicek gustoko du bazter hori. Bai, ez da? Bai, porzentai hona lortzen dituen jokalaria da, 3,0 eta hemen ikusi dugu, Garzi Xamar hor bastarrean eta ikusi dugu nahiko garbi nolako eskumutur fina daukan Bogdanovicek. Ezinez oraingoz Bilbotarrak, ara zer egin nahi zuen hor, Hamiltonek. 11 eta 15 markagailua. Eta berriro ere baloia jokuan Hollandek ipiniko du. Satoranski. Hor da jokaldia errepikatuta. Txikitu egin nahi zuen baloia goitibera, baina urratsak egin ditu Hamiltonek. Barrura Triguerori. Gorputzez, bularrez Hamiltonek defentsa. Hamiltonek baloia esku artean hartu eta Zisis da orain erasoan. Mumbrú barrura. Ez dela balekoa Bogdanovicek pertsonala Mumbruri, baina ausart eta gogor eta indarrez sartu da hor Mumbrú. Bai, transizioan oso azkar jokatzen duen jokalaria da, ez? Hemen ikusi du aukera gainaz barnekaldi hori bilatzeko eta aukera bazuen, ez? Bukatzeko jokaldia, baina azken momentuan erabaki du asistentzia banatzea eta falta bat atera du. Bai, eta Cajasolen gaztetasunaren erakusgarri, Radicevic antolatzaile gaztea Balkaniarra bera, 18 urte eta kantxan sartu da Satoranskiren ordez, eta beira nor zaindu beharko duen Radicevicek, Raúl López, veteranoa, sartu berri da Bilbao Basketen. Eta lehengo, epaileari, bostekoa, Jak, legezarrean, ez da, bada espada ere. Barrura Mumbrú, bai, oso ondo berriro ere sistema orain. Bai, ondo landutakoa, noitrinka egiten dute sarritan, baino beti etekin onarekin. Horba, Radicevic gaztea, Serbiarra, bat eta 84, eta Juan de la Beak esan bezala gaztea 18 urte besterik ez. Ez dakipanik. Ondo erdel oso, baina ez dakipanik, ez duen besoa erabili, ez? Pixka bat... Ez biak mugimenduan zetozen eta hor... Gordetzeko, babesteko. Bai, gordetzeko, hor besoakin helduta eta, bueno, gorputzakin kontaktua bilatuz. Abamosna, berdinketa. Kanpora, Sastrek ez du baliori ikusi. Ez dira ondo konpondu. Eta beraz, baloia berriro ere beltza izango da Utsartea. Berdin duta, Berdin duta orain Josan. Bai, hasieran badakizu nolakoak izaten diren partidak, ez? Landu inber pixkanaka eta, bueno, konzentraturik irten da Cajasoleko bostekoa. Baina hain ikusi ditu, akatz batzuk jarraia. Aito. Segundo, en ataque, cuando
Tienes aquí balón. Juega. Vale. Vamos a defender otra vez. Hacemos crear. Defender. Cuando el club corta aquí, vamos a pasar al lado de él. Ondo ezagutzen duela. Aitok ondo ezagutzen duela. Mumbruk nola mozten duen da nundik eta noiz, ezta? Bai, horregatik esan du, ez? Hor mozten badu, beharekin joan berdela, ez? Jarraituz bere mugimendua. Eta Hollandek esan dio, ez? Nahiko garbi, bai. Bai. Saiatuko naiz. Hori da, saiatuko naiz, baina gero ikusi egin behar. Baina Bilbon mesederako baldin bada, euskal talde baten mesederako baldin bada gaitzerdi jakina. Raúl López, aurrera egin nahi du, pikanrola, Rakovitzekin bakarrik zegoen. Jendeak esan dio bakarrik zegoela. Errebotea berak berriro, baina ez, ustaia kristala ikutu du hor. Baloiak eta zuria izango da. Bai, hor armaietatik nahiko garbi ikusten da, ez beste perspektiba bat izaten da, baina beak ez du ikusi, ez oreka ona, hor ondoko marra inguruan zegoen, mugimendua buelta ardian egin bertzun, eta hemen zurrumurruak izan dira, ez ea zergatikan ez duen egin jaurtiketa hori. Nik uste jendea lagundu nahian ari zela, bakarrik hau, baina berak ez du ikusi. Jasol erasoan, 15 erasoan, pertsonala. Itxutu egin da, ez du lagunik ikusi, eta ez da kontuatu, Herbel hor zegoela. Beak segituan igerri dio, nundik zetorren, eta askotan ateratzen ditu horrelako faltak. Raúl López berriro ere erasoan. Eta orain, Grimau dauka laguntzeko, begira Rakovitzi. Orain bai, orain oso ona pasea, Rakovitzek jaurti egin du, baina asmatu ez. Eta falta argia egin dio Radisevicek. Lehen, komentatu nahi nuen, aurten Sevillaldean asko hitz egiten ari direla, antolatzaile postuan dituzten arazoen inguruan, eta berriki, hainbat zurrumurru ere entzun dira, Tepitzen errendimenduarekin ez omen daude oso pozik, antza ez lukete begitxarrez ikusiko jokalaria taldetik irtetzea. Eta hainbat izen ere entzun dira Sevillaldean antolatzaile postu hori betetzeko, besteak beste Milt Palacio edo Blackney duela bi urte, unika jan egon zen estatuatuarra. Baita Palacio kerrezpanago kaja laboralen ere bai. Bai. Zer dau? Danok lanera edo eskolara. Sirena ez inisildu, txirrina ez inisildu. Bai, eta erlojuetako bat itzali eginda. Oin jabetza erlojua bai piztu eginda, baina denboraren itzalita dago, beraz ez dutela jarraitu. Bestaldekoa bai, hor daukazu bai. Oso garbi, 24 segundukoa bai. Denbora berantza markatzen duen kronoa badago, baina ez da bilena, denborarena da, 1:48 falta da, 1:48, lehenengo laurden hau bukatzeko, eta ez dakipa, konpondu egin beharko dute hori. Jendeak hemen, bitartean Bilbao Basket. Bai, eta hain justu, saski hori duela, hilabete inguru Hamiltonek txikitu zuen saski bere izan zen, beraz, arazoak emate jarraitzen du. Bai, eta nik uste hor egin beharko dutena, 1:48 honetan behintzat, jarraitu, ez da? Beste kronoarekin, bai, nik uste hori xari dela epaile nagusia esaten. Bai, 24 segunduko erlojua, nahiko ondo konpondu da, Bai, oantxe bertan jarri dute. Bai, martxan dago, dana ondo, beraz. Satoranskik Raúl López dauka aurrean. Bogdanovicek keinua. Satoranskik berak jaurtiko aldu.
barnerak eta egin nahi eta pertsonala 3 gizon etorri zaizkio gainera. Oso jokalari erruskutsua da, jaurtitzailea, barnekaldiak ere oso azkar egiten dituen jokalaria eta hemen Raul Lopezek ikusi du aukera, gelditzeko falta baten bidez. Pasada beraz, geldiune hori, 1:31 lehenengo laurdena bukatzeko, eta erasoan Holland. Sastre aurkitu duenek irukoa jaurti, barrura, garbi gainera, Sastreren jaurtiketa hori. Raul Lopezek baloia jokoan ipiniko du, baina berriz ere Cajasol ez dirudi Endesa Ligako azkena denik, Berriz ere Cajasol, aurretik da markagailuan, Rakovic, Mumbrú, Raul Lopez ikusi du berak barnerak eta Rakovicen bila, ez, Mumbrú, 6 segundu falta dira, jaurtitzeko, Jabekza bukatu egingo da, pasea txarra. Bogdanovicek baloia lapurtu eta erasoan berriro ere Cajasolekoak. Satoranski eta Sastren jaurtik eta irukoa berriz ere barrura kontuz. Kontuz jokalari honekin, unetikan 54 sartzen ditu eta hemen erakutsi du, ez itala den iruko marratikan eta ze garbi armatzen duen besoa eta nola uzten dituen baloiak, saskian azpian, barruan. Grimau eta Rakovic, orain bai! Urratsak garbiak. Bestela pasea ona zen Bazi joan txikitzera Rakovic, nik uste hainbesteko grina gogoa zeukan. Hain garbi ikusi du. Hoi da, pausuak eman egin ditu, komeni direna baino gehiago. Amazazpita 21, lau goitik Cajasol. Eta Satoranski berriz ere erasoan. Hau Josanek normalean esaten du partidua lantzea dela, baina orain arte behintzat ez ustekoa da Bilbao Basket markagailuan atzetik ikustea. Gasteizen askoz okerrago ikusi genuen Cajasol, orain baino, eta badirudi pixkanaka ari dela, bere onera etortzen eta Aitoren filosofia onartzen. Horrela bukatuko da laurdena, 17 Bilbao Basketek, 21 Cajasolek. Endesa Liga da hau, Endesa Ligan Bilbao Basketen eta Cajasolen arteko partidua. Eta oraingoz, ezustekoa miribilan, 17 ditu Bilbao Basketek eta 21 Cajasolek. Esan dute, aipatu dizuegu, esan dute. Jokalariek, entrenatzaileak, konfidantzarik ezin dela auki, ezin dela pentsatu. Talde txarra denik Cajasol, behar gorrian daudela gainera, gozea daukatela, eta beraz, kontuz hartu beharreko partidua dela, bai zaleentzat ere, zenoski zaleek ere ikusten dute batzuta, hau erraza izango de. Eta gero, oraingo zeintza behetik. Gauzak ez dira izaten horrela, Aitoren taldeak normalean disiplinatsuak izaten dira. Irabazi edo galdu edo gustatu gehiago edo gutxiago jokoa hori beste kontu bat izango da, baina badakigu, nolako jokoa erabiltzen duen eta ze egoera larrian dagoen Aito bea ere, orduan badakite ze garrantzia daukan partida honek, partida guztiak, baina hemen aukera izaten badu, iristeko aukerakin azkeneko laurdenera kontuz, arriskuak izango dira. Bi presidenteak ikusi ditugu elkarrekin hor, palko nagusian, eta gogoan izan, igaz, orduan banka zibika zen, irabazi egin zuela Sevillako taldeak hemen miribilan, 77 eta 75, eta Txemi Urtasun izan zen orduan izar nagusia, 22 punturekin, orain unika jandagoen Naparra. Hasi da, bigarren laurdena, lau behetik, Bilbao Basket. Eta atzeneko utxartu honetan, Bilbao Basketen aulkira horbildu gara, Fotis Katxikariz aserri bizian zegoen eta batez ere gogortasun gehiago eskatu die bere jokalariei. Gogoraraziz, bi falta baino ez zituztela egin lehenengo laurdenean eta hori zela posible. Datua da hori noski. Errebotean ere nagusitasuna, Cajasolentzat, 9 lortu ditu eta 5 bakarrik talde bilbotarrak eta baloi galduetan alderantziz gertatu da, baina hala ere neko sendo ikusten hori gera Cajasoleko bosteko. Horba, jokaldia aparta. Aparta. Xapo. Txapela kentzeko modukoa. Jokalari guztiak erabili dute baloi eskuetan, balitikan kanpora, pase trabat eta azkenean jaurtitzaileo berena. Erdi-erdian basile jadiz, irukoa. Hori bai. Hori bideoan hartuta, hau da.
egin beharrekoa erakusteko moduan, baita saskibaloi eskoletan ere. Kanpora orain iruko izango du Sastrek, ez da sartu, errebotea Bogdanovicet, Satoranski, Jolanek keinua, barrura, eta pertsonala, beldur nintzen, ez ote zioten bigei batekoa emango sartu ezkero, baina Williamsek aldatu egin du talde hau, Williamsen lana hor barruan, beste modu batera joka dezake taldeak. Bai, noski baietz, oso jokalari gogorra da, atletikoa, arlo guztietan azaltzen da ez bakarrik errebotean, baizik defentsan ere bai, erasoan ere nahiko trebea da ez, baloia eskuetan baldin badauka, kanpoko aldetikan, bizkarrez jokatzeko ere bai, beheko zutoinean, oso jokalari arriskutsua, ondo kargatzen du gainera erasoko errebotea, eta sasoi honean iritsi da. Bai, hori aipatu du, Aitok, hasieran. Bigarrena ez, errebotea Grimauk, Raúl López. Pertsonala egin diote hor Rakovici, eta orain jaurtiketak izango ditu serbiarrak. Lehenengo falta pertsonala, jaurtiketak Bilbao Basketeko pibotak 20 eta 22 markagailuan. Baita Aitoren protesta kasu honetan, berak esaten zuen baloia behan joduela bere taldeko jokalariak, beraz ez liratekela bi jaurtiketa libre izan behar. Eta lehenengo zentzun dugu garrasi egiten partida honetan, oso lasai partidan Aito Garziarren ez. Eskarmentua badauka, egia esan, eskarmentua handia gainera. Eta nik ez dakit edadearekin jendea apurua baretu egiten den, Josen. Gutxitan berotuko da, hala ere gutxitan berotuko den entrenatzailea da. Nahiko lasa hitz egiten du, patxadaz, eta, esan duzu moduan, esperientzia eskarmentu asko duen entrenatzailea da. Bogdanovicek jaurtiketa haserre orain Grimau erreboterik jaso ez dutelako, eta... Dotorea. Bai, oso ondo, Nundik etorri den, nola hartu duen baloia, eta nola pasa eta berriro baloia barruan sartu duen Williamsek. Jaurtiketa luzeak, errebote luzeak, eta hor ezin zaindurik dabil Zizkrabi orain arte talde bilbotarra. Moermanek urrunete jaurti du. Moermanek ere hori baino gehiago sartu behar du, Horretarako ekarri zuten batez ere, egia da, berria dela, egia da lesioak izan dituela, baina hori jaurkiketa hori berarentzat egindakoa zen. Nahiko garbia zen, eta errezamarra ematen zuen, baina, geho sartu inberdi da, tensioarekin jokatzen da, eta orain arte nahiko estu, ari da defenditzen Cajasoleko taldea. Bogdanovicek buelta erdia eman, eta baloia kustoian ikutu du. Pertsonala Williamsek. Kokatu egin nahi zen hor, ez da? Lekua hartu nahi zuen. Ondo defenditu du hemen talde bilbotarrak, ez nahiko garbi gainaz ikusi dugu, ez zeukala Bogdanovicek pase bat emateko aukerarik, eta buelta erdi hortan erabaki duela bukatzea, eta errebotea lotzeko aukerarik zegoen horre Williamsek, eta bultza nahiko garbi ikusi dugu. Basilei Adiz, Jolan dauka gainean. Rakovicen bila Basilei Adiz, bera bakarrik egin. Rakovic laguntza ematera etorri da Grimauk errebotea. Ondo, Roger Grimau. 22 eta 24. Rakovicek ze jokaldi egin behar duen adierazi dio Grimauri. Oso ondo berriz ere. Ondoko marratik etorrita Grimau. Zabaldu egin dio bidea Rakovicek, hori ere egia da. Amorrazio biziz sartu da gainaz ikusi du aukera hor bazeukala barnekaldi egiteko, eta hemen ikusi dugu ez errepikapenean nola bukatu duen. Eta hala ere falta eske ez, besoa erabili duelako nahiko garbi Sastrek. Markagailua berdinduta berriz ere eta aldaketak Cajasolen. Bai, aldaketa bikoitza, Sastre eta Latavius Williams datoz aulkira biek ere sekulako partida burutzen ari dira orain arte, eta euren ordez, Triguero eta Ashbury kantxar. Bai, errotazioak ere ohikoa ditu, Aito Garziarren SSek eta jokalari guztiak erabiltzen ditu, normalean. Galdu egin du hor, baloia Ashburyk, ies egin dio Satoranskiren pasea etzien hain txarra zenik, baina ies egin dio baloiak, Bilbotarren mesedetan, hor da, Katxikariz jokaldia aginduz, berdinduta da norgehiagoka. Moerman, Basilei Adiz eta Grimau. Rakovicen bila orain,
Ez du bidea aurkitu, beraz, beste modu batera egin beharko du jokaldia orain. Badoa bera bakarrik, ondo babestu baloia, eta sartu egingo da. Txaloak! Miribilak badu beste heroi bat, Aurten, bai. Joan den urtearen aurrean, Grimauk aurten askozaz protagonismo handiagoa da, normala ere, bada, bigarren urtea delako, eta maite du jendeak Bilbon. Bai, aldu guztia ematen duen jokalari da, eta hemen nahiko garbi ikusi dugu nolako falta egin dion Asburik, eta besotikan helduta, eta hala ere ondo babestuta zeukan baloia, eta nola bukatu duen Grimauk, harrigarria. Lehengo jokaldian ere eskatu du berak personala, egin diotela hain zuzen ere. Basilei Adiz, kontuz atzekoarekin, Asburikin, bera bakarri joango alda, ez dauka biderik. Moztu egin diote, itxi egin diote, Rakovic barroan. Bikoitzak Rakovic'i, botean arazoak izan omen dituelako. Oion epailea aurrean zegoen, eta ez dakit zer ikusiko zuen. Hemen bizkarrez ikusi dugu mugimendua, inorrez dago ados, pitatuta dago. Eta Katxikariz oso haserre, Katxikariz oso haserre eta Miribilako zaleak ere bai. Egia da, ez dela jokaldi erabakigarria, oraindik 26 eta 24, baina eraso bat kendu dio Bilbao Basketi, eta batez ere nik uste Katxikarizek eskaera hori nola egin duen jakinda, kontu zebiltzeko epailei, ez? Hori azken finean abisua izaten da, ez da? Hala ematen du, bai. Nola esaten du, belarria jan edo nola esaten du? Belarria, berotu. Hori da lehengo jokaldia, lehene aipatu duguna, ez da, borobila Bilbao Basketek erasoan, jokalari guztiek eukidute baloia esku artean, bata besteari eman, eta azkenean, jaurtitzaile onena aurkitu, berak irukoa egin zezan. Hau berriz, Grimauren grina, Grimauren arima, Grimauren jarrera jokoan. 26 eta 24, baloia zuria izango da, Satoranski. 5 minutu pasatxo oraindik bigarren laurdena bukatzeko. Holanekin jokoan, Satoranskiri barrura, honek badu bai auzia. Izugarria gainera, Triguero, Hamilton dauka gainean. Holanek urrunetik, ez da sartuko, errebotea azkenean Mormanek. Zer eskatzen zuen hor jendeak, 3 segundu? Edo urratsak, ez? Bate zituen Trigueroren urratsak, eta agian horregatikan, ez? Purrusta da. Denbora ere bazera manan. Lehenengo lehenengo errebotea, bigarren errebotea, gero jaiki nahi. 3 segundu nahiko luzeak izaten dira errebotea jaso ondoren, Ziziz. Baloia Zizizek ipiniko du, Raul Lopezi atxeden emango diolako orain. Katxikarizek, Basilei Adiz. Holan gain-gainean dauka, estabil gustora Basilei Adiz. Adierazi egiten du, Eman ari ditu, arbitro jauna. Aurpegiarekin eta gorputzarekin hori esan nahian. Ondo babesten du baloia, botea, baloia lurrean jarrita zeukan, hemen erabilizalde batetik bestera, kontaktuaren bila, behare joan da, eta agian lehen hau izan da falta, ez azkeneko momentuan. Hamilton ez du baloia lehenengo ondo hartu, Ziziz. Hone jokoa, lasaitu egingo du. Basilei Adiz eta Morman, bila urtitzaile orain jokoan. Basilei Adizek berak egin, ez da sartuko errebotea Mormanek, Ondo Morman, ondo kokatuta zegoen, azkenean Zizizi, bakarrik hau ere bai noski. Aurrera egin du pasoa, atzera egin behar, bestela irukoa izango zen. Metro bat irabazi ezke hori, porzentai hau betzen da, eta hemen nahiko denbora izan du baina mugimendu hori egiteko. 11-3 partziala, bigarren laurden honetan, Bilbao Basketen alde. Estutu dute defentsa eta erasoan ere asmatzen ari dira. Lehenengo zatian, lehenengo laurdenean, baina hobeto bai bintzat. Bogdanovic, ez da sartuko. Errebotea Hamiltonek. Eta Grimauk baloia aurrera, gora orain. Berotu dira hemen zaleak.
Basileizek azpitik nahi zuen hor, ez. Hor ez zegoen biderik, eta pertsonala Grimauk. Nik uste Grimauk garbi zeukala, Satoranski ikusi duenerako, etorriz etolera pertsonala egin behar ziola. Iskin egiteko aukera izan du, txikiarrak, baina azkeneko momentuan Grimauk nahiko garbi zeukan, ez kontraeraso hori ezinezkoa zela. Hala ez jokalari puska, Satoranski? Bai. Bai. Bai, egia esan. Nik uste, behar bada Cajasol baino talde handiagoetan jokatzeko maila badaukala Mutilonek. Bueno, hemen badakizu zer daukan. Minutu asko. 30 minutu jokatzeko partidero aukera, ez? Eta hori ere ezin dezu lortu, ez? Beste talde batzuetan, eta... Ikasteko ere bidea hori da, minutu asko jokatzea askotan. Eta jokalari moduan azteko, ez da? Hori da. Eta gainera, seguru nago... Entrenatzaile honak izan ditu. Hoxe. Eta Aitok ere emango dizkiola, honi bai aginduak emateaz aparte baita gomendioak eta nola egin gauzak esango diola. Muermanek, Basileia dize, ara! Barrura, iru! Basileia dizen keinu militar hori, agur militar hori ikusi geneukan aspaldi, gustora dagoen seinale izaten da hori. 31 eta 24 badoa, poliki orain, Bilbao Basket. Ondo defenditzen ari da, barrukaldean ezin dute jarri baloia, Cajasoleko jokalariak, ez Trigger hori, ez Williamsi, eta kanpokaldetikan ari dira, ez saiakerak egiten, eta hor porcentaiak pixkanaka jaisten. Oso ondo ari da defenditzen orain arte talde bilbotarra, eta horregatikan, ez, hainbesteko partziala laurdenutan. Baita jokoa berriro eten egin da, antza arazoren bat dago saskipean dagoen publizitate horrekin. Ez omen dago ondo itxasita, baina bueno, horretan ari dira eta klubeko bilangile, badatorri hirugarrena horretarako. Ez eta Satoranskiri buruz komentatu nahi nuen, aurten udan argi eta garbi izan ziotela, bera izango zela taldeko liderra denboraldi honetan, erreferentzia nagusia, eta hori noski berarentzat eta etorkizunari begira garrantzitsua izango zen. Eta nik uste Aitok berak ere esango zuela. Taldera joango naiz, baina Satoranski moduko bat gutxienez joko antolatzaile modura balden badaukat. Hortxe da jokaldia! Eta begira errebotean ere, ze ondo Asburi oraingo honetan, ze jauzia. Mueleak esaten dute izaten dituztela batzuk hor orkatiletan eta belaunetan ez da holenako jauziak egiteko, begira. Muerman! Eta Basileiadiz, bera bakarri sartuko alda. Barruan utzi, Muermanek atera egin beharko du. Ez berak jaurtitzea erabaki. Eta lurrera joan da. Itxutu egin da hor. Basileiadiz atzean zeukan eta laguntza. Zeukan jaurtik eta erreza ondo, babesten ari da bere errobotea gainaz, Cajasoleko taldeak orain arte nahiko ondo zaintzen du, pintura inguru hori. 31 eta 28, 3 puntura ipini dira. Sevillakoak, Ziziz eta Muerman. Orain Hamilton bakarrik. Ez du sartu, errebotea Grimauk. Dantzan hor, baloia etzedin kanpora joan eta berak marra ez zapaltzeko noski. Azken 2 minutuak lehenengo zati honetan. Ziziz, Muerman eta Grimauk. Blokean gelditu eginda Asburi ala ere, Grimauk ez du bidea aurkitu. Zizizena irukoa da, ez da sartuko. Eta gainera baloia gero kanporantza, Williamsek hartu du eskutan. Satoranskik bizkor jokatu nahi du, Tepiz dauka alboan. Ez orain estatikoa, 5-5 kontra. Ea zer egiteko gauza diren, Satoranskik barnerak eta pertsonala Zizizek. Ezin dute orain arte, ez, antolatzaileak ondo zaindu Satoranski, nahi bezala genditzen du bai Zizizen defensa eta Arro Lopezena, eta ez dakit ez, atxeen aldi bat eman ondoren igual, agian, bigarren zatian Grimauk zaintzeko jokalaria izango den edo ez. Beste aukera bada hori bai, noski. Defentsa ona egiten du gainera Grimauk oso. Ez bakarrik jarreraz, baita bestela ere, teknikoki, ez da? Ez da sartuko baloi hori, errebotea Zizizek. Barruan ikusi arte baloia. Atzamar puntak beti hor, dantzan. Ziziz, Bizkarrez, buelta ardia eta Trigero goira etorri da, eta gorputzarekin aurrean eraman du Greziakoa.
Bai, berandu xamar erten da, ez? Eta hemen alboaka irten ezke hor aukera izaten du erasotzaileak bere bila joatea. Jaurtiketak, Zizisek. Orain arte, Zizisek 2 puntu baino ez ditu egin. Baina noski, bere lan nagusia ez da hori, Zizisena. Joko antolatzailea da, beti esaten dugu. Joko antolatzailearen lehenengo ardura, ingurukoak joka dezatela, eta ondo joka dezatela. Ingurukoak hobeak izan daitezela, ez? Normalean hori eskatzen zaio, ez? Antolatzaile bati, baino izaten dira antolatzaile saskiratzaileak. Baita. Satonazki, adibidez. Bai, noski. Raul López bera ere bai, eh? Noski. Raul López bera ere bai, momentu kritikoetan. Horeka lortzen duen antolatzailea da, Raul López, bai. Behar baldin badira puntuak ere bilatzen ditu eta bestela antolatu eta kudeatu. Jokalari guztiak nune hon berdute. Bilbao Basket laugoitik. Gogoan izan Eurocupen, last amaseirako sartuta dagoela Bilbao Basket orain arte partidu guztiak irabazi dituelako. Gosez eta bizkor dator Hamilton. Mumbrú ez! Errebotea ala ere, zuria izango da. Herbelekor gelditzea erabaki du. Jaurtik eta Urrunekoa ez da sartuko. Trigerok errebotea. Ez da oraingoan ere. Azkenean nik uste Williamsek ikutu duela. Williamsek ikutu eta Atzamar puntekin sartu egin du 2 puntura ipini dira Cajasolekoak. Herbel. Basileia iztauka goikaldean laguntzeko. Ezin. Kanporantza Hamiltonek. Pertsonala egin dio Trigerok bestela. Uztaia txikitu egin nahi zuen eta Brooklynekoak. Baita hirugarrena izango du Trigerok, Bere taldeak ez ditu falta gehiegi egin, baina bera da ezparik gabe gehien egin dituena, zaindu beharko du bigarren zatiari begira. Brooklyneko erregea. Hamilton bizimodu gogorra izan du. Baita kartzelan, osaba batek hasi zuen, St. John's Unibertsitatearen nahi zuen joan Hamiltonek bere osaba fana zelako, St. John'seko fana zelako, baina parranda batean arazoak izan zituen, neska batek taldeko jokalariek bortxatu egin zutela eta esan zuen lehenengo, hor arazo izan zen, gero neskak esan zuen zentzela egia izan, ezta? Baina hori beti esaten du Hamiltonek, persona moduan, garai zailoiek, azteko balio izan dutela, eta saskibaloia izan dela bere salvazioa, bere onbidean, arrastoan ipintzeko lana, ezta? Hori askotan kontatzen dugu Estatu Batuetako, batez ere beltzekin gertatzen da hori, Estatu Batuetako auzune gogorretan. Azken jabetza izango da lehenengo zati honetan. Eta jabetza hori Cajasolek erabiliko du. 6 segundu, Asburik Mumbrú dauka gainean. Azkenean Rakovicek lapurtu egin dio eta baloia beltza izango da gainera. Oso ondo defentsan beltzak. Defentsa bitxia, hor besoak gurutzatuta, Mumbrú nahastu egin du, Asburi ezekien zer egin, nola jokatu, irakurketa ezinean, eta azken momentuan bieta bateko defensa horrekin ikutu egin diote nahikoa, lapurtzeko baloi hori. Eta azken jabetza, 2 segundu eta 30 Bilbotarrentzat izango da. Raúl para Araco y voy por Axel. Estaré la jugada aquí, yo voy a intentar pasarla de Raúl empieza aquí, un bloqueo para que tenga velocidad. Aquí. Yo me voy a ir un poco para arriba para tener más espacio. Fran over here. Bilepic. Fran. Hey, hagas un bloqueo, Costa, una cinta, cortas y vas a mirar a este. A Raúl. Pero hay que buscarle. ¿Sabes? Por el pase. Y luego tenemos 3. Iruditu zait, Bilepic ipiniko duela bostekoan, ezta? Baina jokaldia Raulentzat dela. Hala, iruditu zait. Dena den hemen dagoen zarat burrundarakin, ez da erreza. 2 segundu pasatxo baino ez, 34 eta 30. Ea ba, Raulek baloia. Bera bakarrik joango da barrurantza.
jaurti bai, ez da sartu, horixe zen jokaldia, bukatu da lehenengo zatia Miribilan, 34 Bilbao Basketek, 30 Cajasolek atsedenaldia, berehala gara zuekin. 34 eta 30 hori da atsedenaldiko emaitza, Bilbao Basketek oraindik ere lan asko egin barko du gaurko partida aurrera ateratzeko, baina itxura batean behintzat nahikoa ondo bideratuta du, dena den partidua ez dago erabakita, ez eta gutxiago ere. Dena den orain arteko ibilbideari eusten badio seguru Fotis Katxikari taldeak gaurko ere aurrera aterako duela, eta orain arteko ibilbidea diogu, hori delako guk orain justu orain errepasatu behar duguna. Benetan denboraldi hasiera txukuna ari da egiten, Europan partiduri galdu gabe dago, eta ACB Ligan bi baino ez ditu galdu. Sailkapen nagusian 3. postuan da, eta hori ez da ahuntzaren gauerdiko ez dula. Vibrazio positiboak sortarazten da Bilbao Uxue Bilbao Basket azkenaldian. Ez da gutxiagorako denboraldia hasi zenetik jokatu dituen 16 partidu ofizialetatik 14 irabazi baititu. Euskal Kopako titulua eskuratzeaz gain, 5-etik 5 irabazi dituzte Katxikari izeneko Eurokopan, eta multzoko lehen postuan pasa dira hurrengo fasera. Kanari handiak lehen jardunaldian eta ligan porrotik ezagutzen ez duen Real Madridek gero, bakarri jakin izan dute nola garaitu talde bilbotarra. Estamos haciendo las cosas bien. Bueno, el equipo tenemos muy claro a lo que jugamos, será mejor o peor, a la gente puede gustar más o menos, pero sabemos a lo que jugamos y ganaremos o perderemos partidos porque seguro que vendrán derrotas, pero tenemos muy claro a qué jugamos y la identidad del equipo, ¿no? Entonces cuando todo el mundo tiene muy claro su rol y qué es lo que tiene que hacer, es mucho más fácil ganar partidos. Taldea talde moduan dabil funtzionatzen eta hor dago sekretua. Beraien bizkarretan bataila asko dituzten jokalariz osatutako multzoa dauka Bilboko taldeak. Eta etorri berriak direnek ere euren esperientzia baliatu dute taldearen onerako. Hay equipos y equipos, yo creo que nosotros tenemos un equipo veterano y serio que sabe lo que se juega y a veces pues eso es mucho mejor que a lo mejor tener gente joven, ¿no? Miribilan gozatzen ari dira Bilbao Basketen jokoarekin. Talde defentsiboa espero zuenak ikuskizuna emateko prest dauden jokalariak aurkituko ditu bertan. Guztiak ari dira disfrutatzen, taldeko veteranoek bigarren gaztaroa bizi dutela dirudi. Eta berriek, batzuk lehenago eta beste batzuk gutxika errotazioan sartzea lortu dute. Garaipen saku potoloa eskuratu arte. La primera vuelta teníamos más partidos en casa que fuera y era importante intentar arrancar los máximos posibles porque ya sabemos que luego si no, en la segunda vuelta sufres mucho para entrar al playoff y el año pasado nos quedamos sin copa. Partiduz partidu bidea egiten ari dira beltzezko gizonak. Jarrai desatela bada. Eta orain bai, bagoaz berriz ere Miribilara, hastear baita bigarren zatia, alegia, Cajasol eta Bilbao Basketen arteko bigarren zatia. Eguardion berriz ere Miribilatik, Bilbao Basket eta Cajasol aurrez aurre Endesa-ligako 11. jardunaldian, eta oraingoz, ordokazue markagailua 34 eta 30 irabazten ari dira bilbotarrak, baina azkenaren kontra jokatzen ari dela ikusita edo jakinda, ez dakit, behar bada ezustekoa da 34 eta 30 hau. Aldalur? Bai, agian oso bigun hasi da, ez? Lehenengo zatian, lehenengo laurdenean bi falta bakarrik zituen talde bilbotarrak. Bai, eskatu diak Katxikarisek, gogorrago. Gero bigarren laurdenean zerbait estutu du eta agian horregatik partzial hori, ez? 9 puntuan bakarrik utzi du Cajasoleko taldea. Eta hor lasaitasun pixka bat lortu du. Hala ere esan behar dugu, ez duintasunez ari dela jokatzen Cajasoleko taldea. Gero eta beto gaineaz, nahi gustatzen ari zaiz. Hala ere zaitasunak ditu, ez? Aurrera ateratzeko bere jokoa, Aitoren bostekoak, baino pixkanaka ikusten ari gera, nahiko sendo ari dela jokatzen. Beraz, hori orain artea 34 eta 30. Juan de la Vegak badauka protagonista bat, aurrera Juan.
Bai, alboan daukat Peia Sabovic, Bilbao Basketeko presidentea, eta bueno, bere taldearen denboraldia hasiera bikain honen inguruan galdetuko diogu. Buenos días, buenas tardes, Peia. Buenas tardes. Bueno, recuerdo que hace un mes más o menos hablábamos sobre el espectacular inicio de temporada que había tenido el equipo. Ahora está siendo incluso mejor, ha pasado un mes y el equipo cada vez está mejor. Hemos conseguido mantener el ritmo desde el inicio de la temporada y la pretemporada, trasladando ambas competiciones, y yo espero que los chicos tendrán esfuerzo a continuar a competir así. Están de verdad en un nivel de juego y de competitividad muy alto, y lo único que podemos esperar es que continúen haciendo un gran trabajo. Además, no solo en la Liga Endesa, donde vais terceros empatados con Valencia, en la Eurocup, la trayectoria es inmaculada, es inmejorable, habéis ganado todos los partidos, y bueno, ya sabéis que en la próxima ronda Top 16 por lo menos vais a enfrentaros al Valencia. Se va a ir complicando la cosa, pero queréis seguir estando ahí arriba. Bueno, la Eurocopa este año ha traído unos equipos de muy alto nivel, y seguro que la segunda ronda que vamos a jugar va a mostrar este nivel de juego. Tenemos unos equipos que deberían estar en Euroliga, además, incluyendo nosotros o incluso la propia Valencia, y creo que el espectáculo no va a faltar. Y el nivel de juego y de competitividad que la gente aquí, el maravilloso público que otra vez tenemos Pabellón casi lleno, pueden seguir disfrutando, de verdad. Y además, esta semana otro motivo para estar contentos. Ya habéis ratificado un nuevo sponsor para la temporada que viene. Me imagino que estaréis muy satisfechos, ¿no? Estamos satisfechos con todas las opciones que se están mostrando, y iremos finalizando los temas pendientes, y todo en cuanto a este asunto lo tendráis público muy en breve. Bueno, la última sobre el partido de hoy. Bueno, venía Cajasol, colista de la Liga, parecía que iba a ser un partido más o menos sencillo, pero se ha complicado desde el inicio, ¿no? No está siendo nada fácil. No, Cajasol tiene un equipo muy bueno, y a partir de ahí lo único que le probablemente faltaba es coger un poco de ritmo, conjuntar todas las piezas en su orden, ponerlo. Yo creo que tenían mejor primera parte de toda la temporada a día de hoy, y vamos a tener otra parte de este encuentro muy duro, y vamos a tener que trabajarlo. Vale, pues muchísimas gracias por sus palabras, señor Sabovic. Horiesek izan ditugu Peia Sabovicen hitzak, berak esan digunez, oraindik ere asko borrokatu beharko dute bigarren zatian partida honetan Cajasol gainditu ahal izateko. Bai noski, izan ere, 34 eta 30 markagailuan, 4 puntu ez da ezer saskibaloian, baina postik ikusi dugu Peia Sabovic, ez du esan nahi izan, usue izango denik oraindik ofizialki urrengo babeslea, baina seguruenik Gabonak aurretik alaxe aurkeztuko dute, eta lehenengo zatia ederra espada izan ere, denboraldia hasiera honetan pozik egoteko arrazoia baditu Peiak. Bai, noski bai, ez irabazten ari dira gainaz markagailuan, ikusi dugu gainaz aurkari sendo bat, Satoraski eta Latavius Williamsekin nahiko ondo ari dira jokatzen, eta badirudi bigarren zatia interesgarria izango dela. Juan de la Vega, jendeak erantzun egin du, eta esan du presidenteak berak berriro ere ia beteta gaurko Miribilla kantxa hau. Bai, entzun dituzue presidentearen hitzak, oso pozik guztiagatik, ez demoraldi hasiera honetan oso une gozoak bizitzen ari da, eta agian garrantzitsuena hori da entzuten ere, ez masa soziala Bilboko zaleak partida guztietan erantzuten ari direla, oraindik gainera gogoratu behar dugu. Bilbao Basketek etxean jokatu dituen partida guztiak, bai Europan, baita Endesa Ligan, eta baita Euskal Kopan ere, irabazi dituela, 9 izan dira guztira, 9 garaipen, eta gaur 10. etxean hemen Miribillan bilatuko dute. Estudiotara goaz, berriro, babeslea eta bere alagarazuekin. Bilbao Basketek 34, Cajasolek 30, lauko aldea, 3. sailkapenean, talde Euskalduna, Sevillakoa berriz azkena, baina hori ez dugu horrela ikusi kantxan lehenengo 20 minutuetan. Eta behar bada horregatik irudi hau. Katxikarisek ez du konfiantzari nahi, Katxikarisek jokalariak gogor nahi ditu, bestela ez dago arerio erraziketa, eta horren lekuko orain ipiniko duen bostekoa Zisisekin batera Basileiadiz, Mumbrú, Herbel eta Hamilton, hasierako bosteko bera, Josan. Bai, badaki gainea ze garrantzia daukan hirugarren laurdenak, orain arte askotan erabakitzen du talde bilbotarrak hirugarren laurdenetan partida, eta badirudi ikusitan nola dagoen eta ze ez du bide hortatik nahiko duela jarraitu, ez Katxikarisek.
Lehenengo zatiari begiratzen badiogu, Mumbruk 9 egin ditu, 8 sartu ditu Basilaiesek esate baterako, betiko aurrenengo jokaldia. Mumbru poste txikian, beheko zutoinean. Orain pertsonala egin diote, hasi da bada, bigarren zatia, Bilbao Basket eta Cajasolen artean. Gogoratu, lehen esan dugun bezala, Jon Belentziagak estudiotatik esan duen bezala, Cajalaboralek arratsaldean jokatuko duela Murziaren kontra, eta Kanaria handia hartuko du Lagunarok etxean. Hirukoa da, Basilaiadisek sartu duena. 3-3, bat du jokalari honen beharra taldeak. Bai, eta askotan jokatzen duten sistema beharentzat, ez? Hor goikaldean, bi blokeo ipini ondoren aukera izaten du, ez? Ezkerraldetikan lortu baloia eta jaurtiketa on bat lortzeko. Hori borroka Williams eta Herbelen artean lehenengo kokatzeko eta gero errebotea jasotzeko. Ba, errebotea oso ondo kargatzen du Cajasolek, lehenengo zatian 21 errebote lortu ditu eta 16 lortu ditu Bilbao Basketek eta horrek esaten du, ez ondo kargatzen du Cajasolek errebotea. Ziziz eta Herbel urruneko jaurteketa belgiarrak barrura. Hau bai, hau oso jokalari fiablea da, oso jokalari iraunkorra da, beti ondo sasoian dagoenean behintzat. Beti ondo eta oso ondo bitarte horretan, ez da? Eta bere lana neiko txukun betetzen duen jokalaria da, ez? Defensan, erasoan eraukerak izaten baditu, ondo kargatzen du errebotea, laguntzak egiten ditu, faltak atera ere bai, defensan, eta oso jokalari gogorra da, jokalari belgiarra. Williams ere ikusi dugu erasoan, gogoan izan Juventutekin ligako ikusgarriena aukeratu zutela. Zizizena ez da sartu. Bazirudien oraingoan baietz. Greziarrak asmatu egingo zuela jaurtiketan. Ez da horrela izan eta orain Triguero defendatzea tokatu zaio. Williamsi baloiak eskuartetik ies egin dio. Herbel. Zer da hori, jolasean bezala, ez da? Ez, nik ikutuko jatez, baina kontu, zapaldu gabe, venga! Ba, eta lau jokalari zeuden lurrean aldi beran, Hor guztiak erori dira, bata bestean atletikan. Baina zer den izakera? Herbel, urrengo jokaldia antolatzeko prest, hori bukatu bezain pronto. Basilaiadis oraindik irribarretsu. Izakera da hori. Satoranski bera bakarrik, oso ondo jaso du gorputza, Herbelek errebotea, erasoan, Bilbao Basket. Mumbru badoa eta pertsonala egin dio Asburik. Ezin du Asburik Mumbrukin orain arte. Ez nahi bezala jokatzen du, ez? Beko zutoinera eramanez edo bestela kanpokaldetikan barnekaldiak hasiz, gainean defenditzen du Asburik. Eta irakurketa zuzena egiten du eta azkarra hor Mumbruk, ez? Azer izarra da. Gertuegi egonezkeo, hasten barrukaldean begira, hor kontaktuaren bila joaten da segituan eta Asburik hor galtzeko guztiak izango ditu. Hauxe du, lehenengo jaurtiketa librea gaurko partidu honetan, bikoetan 4-3 sartu ditu, eta 3 bat ere jaurtita sartu egin du. Horregatik dauka 11ko balorazioa, 10 puntu daramatza, Alex Mumbruk, kapitainak. Entzun dugu lehen atzeen aldian. Kizon. Esandako gauzak beti ere ondo neurtuta, eta esperientziak eskarmentuak ematen duen ikuspuntuarekin gainera. Asburiren bila orain Tepic. Williams eta Satoranski. Ziziz dauka gainean Satoranskik, jaurtiketa urrunekoa da bai. Sartu egin du 3koa Tepicek. Eta 6koa da Aldea. Beti ere Bilbao Basketen mesedetan, horixe tartea oraingoz. Mumbru eta Asburi. Kanpora atera du orain, Asburi Mumbru. Basilaiadis, Herbelen bila. Williams handabil, lapurtu egin dio Tepicek. Eta ez du hor. Asarre, baina ez du hor Mumbruk beste munduko ezer egin nahi izan hola oldarkor, bada ezpadan, markatu, ez da, baina besterik gabe. Bai, behandu xamar iritsi da, eta hor barkamen askatu du Katxikarisek, nahaztu egin direlako, eskuko pase hori nahi zion banatu Herbelek, eta ez dia ondo ulertu. Baina azken jokaldietan, aurrekaldean Kamuts eta defensan ezinez, ezin da lo hartu, ezin du lo hartu taldeak. Bilbao Basketek bestela
Cajasolek azkena izan arren sailkapenean erakutsi du eta lehenengo zatian partido irabazteko gauza badela. Barrurantza jan egin du berriz ere Zizisek. Ondo jokatu dute horre, Cajasolekoa. Bai, argiketa bat egin diote eta gero atzeko atera nahiko garbi iriki dio eta pase on bat jaso duen ondoren Satoranskik ez du barkatu. Baloia zuria izango dela bai. Tripan jo diola. Esan dio hor argi eta garbi epaile nagusiak. Redondo jaunak Hamiltoni eta azkenean utxarte eskatu. 11 baloi galdu ditu dagoeneko talde bizkaitarrak eta arlo hori zaindu beharreko du, ez? Ikusita zestu dijoan partida. Then we have 3 turnovers for no reason in a row. We have a difference 9 points, and then we lose the ball for nothing. Nico, we know the move. This is organized. The back door. Let's keep receiving the ball over here. You play 3 quarters without risk. Let's play our defense now. Okay, not open. Open's 1. No. 3 down. We'll play 3 down. Alex. Wait for the ball. Herrieta, Herrieta Zizisi, Zizisi eta Basilia izekin ere ez dago gustora eta badirudi hor Zizisekin azkeneko defensa horrekin oso azarre bukatu duen. Bai, gero. Eta gainera galdera gaiztoa egingo dizut, baina batzuetan greziarrez hitz egiten dute, ezta? Bai. Baina oraingoan inglesez esan dio, Ez dakit mundu guztiak ulertuz esan zen edo bestela. Meritua badaukate egia esan entrenatzaileekan beste hizkuntza eta gainera asko ondo. Rakovicen pertsonala 41 eta 29 bai, horixe da. Eta Inok partidu erraza esperago baldin bazuen gaur Miribilan, ez. Jai dauka. Partidua bero doa eta gainera itxuraz ez da azken momentura arte erabakiko. Galdu egin du hor. Eraso hori. Cajasolek asburik ez duelako asmatu. Zizi, Seaba. Nola jokatuko duen orain Greziako antolatzaileak. Erbeli baloia. Mumbruren bila dabiltza. Horixe izaten da askotan giltza. Mumbruri hor posteatzeko aukera eman. Mumbruk barrurantza. Rakovicek jaurti eta sartu. Bai, Norberan etzen ditu hor 2 edo 3 jokalari eta hor bizkarra garrapatzeko aukerak izaten dira. Mozketa hontan Rakovicek hori egin du eta gero asistentzia banatzeko izpilu erabiltzen du askotan Mumbruk eta hemen ikusi dugu nahiko garbi, nola banatu dion pase hori. Satoranski pertsonala egin diote. Nahiko bigun ikusten ari gara berriz ere, defensan 3. laurdenean Bilbao Basket. Eta gortasun gehiago erabili beharko du, nahi baldin badu ies egin markagailuan. Bestela azkeneko laurdenean izango du Aitok nahi zuen lekuan partida. Raul López jokora. Eta Triguero ere eseri egingo da. Bogdanovic eta Sastre. Williams dauka zai. Basileiaiz defensan gogor, Sastre kalare jaurti egingo du, eta sartu. Hau bai dala norbean arpegian, Basileiaiz defensan aizen, punteatzera joan da, baina aurpegian, aurrez aurre, 3koa sartu dio Sastrek. Berotuko da, ez zaio gustatu seguruenik Basileiaiz hori. Mumbru, bere lanean, orain eskubakar batez, ezin, behartuta zegoen egia esan hor, jaurtiketa egiteko, Satoranski gora Williamsi, 3 gizon zituen gainean. Williamsek errebotea jaso duenean eta orain berriro ere 5-5 egin beharko dute Cajasolekoek. Williamsen bila Satoranski jarraipenean azkenean Asburiri ikutu egin dio baloia Mumbruk eta 5 segundu baino ez dituzte izango, 5 segundu baino ez, Cajasolekoek jabetza honetan. Asburiri honek jaurti eta sartu. Erbel iritsi da, baina benandu antza. 5 segundu nahiko izaten dira ondoko marrako jokaldi bat betitzeko. Eta Cajasol berriz ere goitik ipini da. 43 eta 44.
Igarri du hori Miribilako jendeak. Mumru. Rakovic baloi eskei aurtik eta urruneko. Begira zer egin duen Mumru. To. Eta Grimau, Juan de la Vega hor ikusten dugu. Jendeari eskuak, besoak jaso eta laguntzeko eskatuz. Noski oso jokalari zutxua da beti Ruye Grimau. Altxatuta dara matzazkeneko minutuak, hori, bere zalei eskatzen. Aldea abantaila galdu duenean Bilbao Basketek berehala suspertu egin dira zaleak armailetatik eta euren bultzada nabaritu dute jokalariek. Batez ere Mumbruk iruko ikusgarria sartu du. Bai, eta Josan, partidu ia danak irabazi ditu Bilbao Basketek, aurten egia da, bakarrik Real Madrilen eta Gran Canariaren kontrakoak galdu ditu, baina askotan izan da hortxe azken minutuko garaipena bai edo ez, eta beti sutondora hurbiltzen denak. Bai. Gaur ere ez dauka partida erreza, Oraindikan asko jokatu beharrean dago Bilbao Basket eta defensa gogortu beharrekoa izango du, ikusita gainea ze ondo eta sendo ari den jokatzen Sevillako taldea. Baina esan nahi dut, balitekeela, hori zuk noski, ni baino desente hobeto dakizu eta horregatik galdera ez, ohitu ez aldira egiten jokalariak, lasai, azkenean irabaziko diagu eta ez. Ez, normalean ez da ohitzen, egoerak izaten dira, eta ikusten ari gera Cajasolek ikusten dula, aukera partida irabazteko, sinisten ari dela. Gaurko partidan eta Williamsekin asko irabazten ari dela, eta, lasai antxean ikusi dugu momentu batean Bilbao Basket, baino badirudi konzentraziorik ez baldin badu galtzen sartuta egongo dela partida. Ala beharko du. Cajasol aurretik ere ipini da eta markagailuan bikoa dela, ezta? Bai, bikoa dela, Mañor errepikapenean ikusi dugu, ni ustez ezen Basire Jadiz, marra zapaltzen ari, beraz 3 jaurtiketa ez da marko lirateke. Hasieran 3 adirazi du Redondo, baina gero beste pailarekin hitzain dut, eta azkenean 2 ematea erabaki dute. Kale lehenengoan Basile Jadizek. Argi eta garbi ikusten da ez zela zapaltzen ari. Utsa beraz, epailek. Bigarrena barrura Basile Jadizek. 47 eta 46 markagailuan. Baina oso estu doa norgehiagoka, naiz eta Cajasol azkena den sailkapenean. Bogdanovic eta Satoranski. Azpitek eman naiz dion Williamsi, Igerri egin diote eta badoa Raúl López. Rakovic dauka erdian, azkenean Mumbruri eman, berriro ere Raúl Lópezek ez dauela hor, jaurti beharrik. Keinua, gora. Urratzek. Bai. Ez da konforme Raúl bera, hor gauza bat behintzat ondo egin du, ezta? Ikusi duenean kontrarazoa ezin zitekeela gauzatu, berriro ere lasai, baina gero berotu egin da. Bai, berotu egin da. Nik oain damotu ingo zen, baina antolatu bazun jokaldi bereziren bat. Bai. Holland ez da sartu, eta errebotea Grimauk. Gogortu egiten denean momentua eta markagailua, Katxikarisek Grimau ipintzen du bostekoan. Zer izan da hori? Goitik espero zuen behar bada Rakovicek, ezta? Harrika da, itxura bai, pasea zen neko garbia, Mumbrurena, baina agian altu ikusi du Rakovicek. Satoranski. Holland. Eta emango aldiote. Bai. Baietz. Eman egingo diote. Bikoa eta gainera jaurtiketa librea. Izango du Ashbury. Ez Holland izango da. John Holland. Hori da, bai. Eta lehen, komentatu nahi nuen ez, Joan Sastreren partida handia gaurkoan, orain arte, 3-3 sartu ditu, txikabe. Eta ez zuzen ere, berantzat partida berez izango da, alde batetik bihar 21 urte betetzen dituelako, eta bestetik kantxa honetan bertan, pasaden udan, Europako 20 urte zazpiko txapelketa irabazi zuelako Espainiarekin.
Grimau. Eta ondo defenditzen ari da, ez? Noiz behinka Basileadis, gero Grimau. Berriz ere Roger Grimau. Hau bai hau. Zailtasun gehiago ditu Grimaurekin. Barnekaldia bilatzen dizkio behin eta berriro eta hor nahiko zaila egiten zaio. Entrenatzaileek beti nahi duten jokalari tipoa da Grimau, ez da? Oso ona bere lanean, momentu beroetan gordetzen izkutatzen ez dena. Raul López, Rakovic, eskubakar batez baita oraingoan ere. Pozik zaleak utxartea eskatu du. Aitok, 51 Bilbao Basketek, 49 Cajasolek. Minutua falta da. Hirugarren laurdena bukatzeko. Bilbao Basketek 51, Cajasolek 49. Eta kontuz, ze orain arte, etxeko partidu guztiak irabazi ditu Bilbao Basketek, bai Europan eta baita Endesa Ligan ere. Baina gaurkoa, ez dakinik Estudiantesen kontrakoa, esate baterako ekartzen dit gogora, edo Barsaren aurkakoa ere bai, Barsaren aurkakoa goitik joan ziren minuturik gehien zuenetan, baina azkenean puntu bakar batez irabazi zuten. Erasoan Cajasol, Bogdanovic, jaurtik eta irukoa da, ez da sartuko. Errebotearen bila Grimau, eta azkenean Raul López, ez bat. Bogdanovic, eta bai, Holland, ausart, indartsu eta gogor sartu da. Etzen erreza, Oso ondo gainditu du hor defensa guztia eta ezintza jo, zalantzan jarri, talde lehiakorra denik edo ez Sevillako taldeari, Ikusi duzue, erreboteetan dagoen diferentzia, sekulakoa, barrura Rakovic'i. Hor dator, Erbel, bai! Kanpora atera du Holanek, Tepic, ez da sartuko, bukatu da. Hirugarren laurdena, Bilbao Basketek 53, Cajasolek 51. Bilbao Basketek 53, Cajasolek 51. Gogoan izan, joan den urtean, Banka Zibika zenak, orduan Banka Zibika zen, irabazi egin zuen hemen minibilan, eta naiz eta ikusi duzuen, Grimau nola ari den daukan guztia ematen, baita bere taldekideak ere noski, zaila, oso zaila ipini zaio partidua Bilbao Basketi, emaitzari dagokenean behintzat. Cajasola azkena da sailkapenean, baina gaur hemen minibilan ez dirudi. Postu horretan egoteko jokoa daukanik. Ondo ari dira jokatzen Aitoren gizonak eta markagailuan goitik ere izan dira behin baino gehiagotan. Hasi egingo da. Laugarren laurdena 10 minutu partidua bukatzeko, 53 eta 51 Pigoitik Bilbao Basket. Satoranski, Holland eta Bogdanovic. Jaurtik eta urrunekoa, eta beltza izango da baloia, Rakovicek ez omen du ikutu eta. Zonakako defensa jarri du Katxikarisek hasiera hontan.
3 eta 2ko zona, eta hor bazirudien, irakurketa ona egin duela eta sastre bilatu dutela jaurtiketa egiteko, baino ez du, saskiraketa lortu eta erreboteanik ondo, zaindu du. Jaurtiketa urrunekoa, ez da sartu, Raul Lópezek egin duena. Eta Satoranski orain erasoan berriz ere. Bigoitik baino ez, Bilbao Basket. Barneraketa arriskutsua, baina oldarkorra hor. Jolanek ez du asmatu, López, ez dauka lagunik, Herbel erdian, begira. Oso ondo erdiko kaletik, Belgiakoa. Bai, Bogdanovic erdilotan harrapatu du transizio hortan, eta hor urrats bat galdu ondoren oso ondo egin du dantza, nahiko ondo gainea zuzteko baloia Saskiaren barruan eta 4 puntuen aldea lortzeko. Bogdanovicek barrura, Williams, behekaldean kendu dio Grimauk, baina pertsonala eginez. Horrela ikusi dute epaileek, pertsonala Roger Grimaurena, laugoitik Bilbao Basket. Baina izerdi patxetan, izerdi patxetan bilbotarrak. Bai, eta Aitok badaki zer dagoen jokoan, Satoranskiri atxeen aldi eman dio azkeneko 2 minututan 3. laurdenean, eta oain atxeen aldi hori jaso ondoren, pentsatzen dut 10 minutu hauetan defentsatzen katzeko eta erasoan jokatzeko erabiliko duela Satoranski jokalaria. Rakovic zegoen hor, eta 3koa sartu diote. Ez bikoa eman diote, Bai. Bogdanovici bai. Grimau. Hor da bai, jokaldia errepikatuta oso garbi. Zapaltzen ari zen Bogdanovic eta bikoa, Juan de la Vegak esan bezala. Jaurtiketak orain, Roger Grimauk. Roger Grimauk, 6 puntu baino ez ditu sartu orain arte, 7garrena du. Eta lehenengo jaurtiketa librea. Bikoetan berriz 3-3 egin ditu. Eta ez hori bakarri, taldeari ematen diona arima da. Bigarrena ez, baina... Bai, zonan sartu da Rakovic. Bai. Rakovic sartuta zegoen, beraz, baloia zuria izango da, baloia Sevillako eintzat izango da. 3 goitik Bilbao Basket, Holland. Williamsen bila Satoranski, Bogdanovic aurkitu du. Herbel defensan, Sastre barrura, eta Herbel iritsi da, baina lehenago Grimauk egin dio behan, ezta? Bai, irabazi egin dio ondoko marraneko garbi, eta hor Grimauk kontuatu da, zinean zegoela, gero Herbelen laguntza bikaina izan da, baina ordurako falta egina zeukan Roger Grimauk. Borroka polita ikusten ari gera, bien artean. Jaurtiketak Sastrek. Sastrek orain arte partidu polita egin du, 10 puntu daramatza, eta batez ere 3koak sartu ditu, 3-3ko egin ditu 5 aleginetan Sastrek. Raul López. Azpitik Rakovici. Rakovic eta Triguero, ezin serbiarrak, eta baloia Satoranskik. Bigoitik baino ez Bilbao Basket, beraz, berdintzeko edo aurretik ipintzeko aukera du orain Cajasolek. Eraso honetan. Kanpora baloia, badator Holland, Uztaian ikutu errebotea Triguerok. Bogdanovicek jaurtiketa erraza eta sartu. Ez du utzik egin Bogdanovicek, Luka Bogdanovic, serbiarra, bigarren denboraldia Sevillan, eta partidua berdinduta. Bai, ez darama partida oso ona Bogdanovicek, baina hala ere sendotasuna erakusten du eta Herbel defenditzea ere ez da gutxi, eta ikusten ari gera nolako ondo ari den lantzen errebotea Sevillako taldeak eta ze aldea dagoen erasoko errebotetan, lau bakarrik Bilbao Basketek eta 15 daramatza Cajasole. Orain aldaketa beltzezko gizonen artean, Hamilton itzuliko da kantxara. Rakovicek, denetarik egin du jokatu dituen minutuetan, baina, agian Hamiltonekin hobeto ikusi dugu taldea batez ere erasoan. Ea barrukaldeko borroka horretan, Bilbao Basketek nagusitzerik badaukan orain Triguero eta Hamilton izango dira aurrez aurre. Blokeoan. Herbeli,
Ez Grimauri eta laugarren izango du. Eltzeagatik mozketa hortan, Sastreren mozketa hortan, erabili dutolako eskuak. Bada aulkira Kataluniarra, txalo artean eta morru bizian, hortxe ikusi dugu keinua. Bere ordez Kostas Basiriadis berriro kantxara eta txalo zaparra da Rulli Grimauri jarri duen intentsitateagatik, jarrerarengatik batez ere. Barriketan, Redondorekin, barriketa batean atzekaldetik Grimau oraindik. Zelen esan bezala, Katxikarisek momenturik garrantzitsuenetan kantxan nahi izaten du Grimau. Asburik urrunetik errebotea, zuria da eta baita saskirantzean, Satoranski etorri da barruraino. Zelan gila den, Raul López saiatu da, mozketa hortan, Bodicek erabili ondoren, gainditzeko zeharkako defensa hori, baino hala ere Satoranski garrapatu dio Bizkarra eta geho begira, ze ondorioak. Mumbrú eta Herbel, Basileiadis barrurantza doa, kanpora aterakoa, irukoa da, barrura, iru. Nola sartzen dituen bere etxetik, urrunetik, Mumbruk eta zenbat olako. Sastrek orain erantzuna. Ez da sartu, errebotearen bila Mumbrú eta Herbel, lurrean da Mumbrú, hala ere jaurtik eta hor, Asburik, eta aurretik Cajasol, 6 minutu falta dira, laguntza behar du taldeak eta alaxe ulertu dute hemen miribilan txaloak, Raul López. Pertsonala Triguero, garbi Herbeli. Honek ere laugarren izango du. Jarraipen hortan oso azkar ibili da Axel Herbel eta pase bikaina jaso du, eta hor galtzeko guztiak zituen Juan José Triguerok laugarrena eta falta interesgarria Bilbotarrentzat. Utsartea miribilan, 59, Bilbao Basketek 60 Cajasolek. Bost minutu eta 47 segundu falta dira partidua bukatzeko. Beti dago markagailuan Bilbao Basket. Endesa Ligako 11. jardunaldian arazoak dituzte Bilbotarrek Cajasoli aurre egiteko, sailkapeneko azkenari aurre egiteko. Orain arte etxean dentena irabazi du. Aurtengo denboraldian Bilbao Basketek Europan 5 eta utzekoan da, sekulako denboraldia zera, baina gaur estu eta larri. Tepic. Bogdanovic Satoranskiren bila. Tepic eta Satoranski orain txikiak, Cajasolen. Triguero goraino irten da. Keinua hor, Hamiltonek, azkenean Satoranskiren ingurura iritsi da baloiari eta errebotea Bogdanovicek. Gaurkoan errebotean nagusi dira. Bai, zailtasun izugarria dauka, ondo babesteko ere errebotea Bilbao Basketek eta hor ari da mantentzen markagailuan Sevillako taldea. Pertsonala Hamiltonek. Eta gero begira ze ondorioak, bigarren aukerak izan ezkeo baina eta berriro horrelakoak gertatzen dira. Torsekulako garrasia bota dio Katxikarisek, jarraitzen du berarekin Redondorekin hitz egiten eta abisatu dio horrengoan teknika adiraziko ziola Redondok Katxikarisi, noski hor Katxikarisek eskatzen zuena urratsak zien, Trigueroren urratsak ez zuzen ere, eta jarraitzen du, adiz jarraitzen du berarekin hitz egiten. Bai, eta horrela jarraitu ezkero, badaki zer dagoen Katxikarisek. Bai, alare gaurko problemak ez dira epaileak, ez? Ez. Gaurko problema nagusia da Cajasol oso ondo jokatzen ari dela. Bai, eta ezin duela bere errebotea zaindu Bilbao Basketek. Hori da, problema nagusiena. 62 eta 61 aurretik dira Andaluziakoak, 5 minutu partidua bukatzeko. Baina aurten, egiari zor, onelako norgehiagoketan, hain berdinduta joan direnetan, beti lortu du garaipena Bilbao Basketek. Hamiltoni barrura, ies egin dio ala ere baloiak, Triguerok defentsa ona egin diolako. Bai, Satoranski. SMS bat bialdu diolako, ez? Bai, noski, irukoa Bogdanovicek eta utxartea eskatu behar. Katxikariseko kerrezpanago, ze bestela, 61 eta 65, lau goitik ipini da Cajasol, eta gainera ez du itxura honik partiduak Bilbotarren. 14. baloi galdua izan da hau. Bilbotarrentzat oso ondo zaindutu gainaztek ez dut hori Triguero.
Equipo 5. Y no pasamos aquí el balón. ¿Vale? Primera opción es aquí. Jendea pozik dantzan. Miribilan zutik orain zaleak Bilbao Basketi babesa emanez, animoak eskainiz. Bai, noski, jakitun dira haurek ere, bere taldearen ibilbidearen erantzule ere badirela, batez ere txoko partia guztiak irabazi dituzela, gaurken ere badugu datu ofiziala, 9.900 eta 78 ikuste hemen Miribilan. Lepo beraz, eta Miribila efektua zer den honelakoetan erakutsi beharko luke ona etorri den jendeak eta hortantxe ari dira. Munbru bakarrik, bai, bigei bat, hau da Munbru, zenba bider aurtengo denboraldia. Eta haze partida erien jokatzen, gaurko partida izugarria 19 puntu, 3 errebotere bai, 2 asistentzi banatuta eta ze zenbakiak lortzen ari da, 2 akats bakarrik egin dut, partida guztia. Eta ez hori bakarrik, momentu beroenetan, Bai, zailenetan, gogorrenetan, baloia Munbruri. Gauza handia da, talde batek, jerarkiak beti esaten dugu, ez? Garbi izatea, eta gero erantzutea kantxan noski. Baita saskiratzea jaurtik eta librean ere, beraz, markagailuan 74 eta 75, behetik oraindik ere Bilbao Basket. 4 minutu eta 15 segundu, lapurtu egin du Munbruk, badoa barruraino, bai! Satoranski, Triguer hori pertsonala. Kirolez kontragoa. Hori pitatu du, Pereak. Lasai egoteko, Rakovitsi lasai egoteko. Eta Munbru, pake bila, bere taldekidei etortzeko. Bostok, zatozte ona. Pazientzia, 4 minutu falta dira. Ez erotu, ez da? Bai, hala ere nik uste dut ez zukala premia, ez horrelako falta bat egiteko. Ikusita zer zijoan Trigero. Eta agian nabarmenegia izan da, ez horregatik pitatu dio, ez gehiagik gogortzeko jokoa. Bai, eta lehen Katzikariz ere asko kejatu da, Eta beste aulkian Aito García Renesez da. Horra Basileiadiz, zalei laguntza eskatuz. Hainoski behintzat jokaldi honekin, ikaragarria nola piztu diren hemengo zaleak, zarata burrumba, latza da. Bat sartu du Trigerok eta jabetza izango du oraindik Cajasolek. Partidua berdinduta 66 eta 66. Ez dela arerio errazik. Ez dela gutxi esterik. Ez dut esan nahi horrekin egin dutenik. Ze Cajasol oso ondo ari da jokatzen gaur. Egia esan, partidu osoan zehar. Ez dauka ze ikusirik, buesan ikusi genuen taldearekin esaterako. Bakarrik barruraino Satoranski eta honek ere ausardia eta kalitatea. Ezin dute, ez Zizisek eta Raul Lopezek gaur ezin dute Satoranskirekin eta bain eta berriro nausitzen ari zai, bai barrukaldean, kanpokaldetikan. Basileia izegirukoa, ez! Errebotea Zizisek, kanpora, Munbru, egoteko lasai. Joango dela, Basileia eze berriro irukoa, bai! Iru! Ze ondo jokatu duen Munbruk, lasaitasuna eskatuz, patxada eta aurkituz berriz ere jaurtitzailea, Ondo lapurtu du baloia Zizisek, lasai egoteko. Ez dagoela kontrarazoan joan beharrik. Bat goitik Bilbao Basket. 3 minutu falta dira partidua bukatzeko. Muermanek baloia. Nola ez, Munbruri. Bakarkako jokaldia ez, hor oso behartuta, barkatzeko, berak eskatu die lagunei barkatzeko. Eta aurretik ipintzeko modua izango du orain Cajasolek eraso honetan. Zein jokaldi egin behar duten antolatu, Sastre. Bera bakarrik, pertsonala Muermanek.
Ez dira zalea konforme erabakiarekin. Ez da Muerman beran, erabat harritu egin da, esaten du eskuak goian zituela. Eskua bai, baina gorputza giratu egin du azkeneko momentuan, eta falta nahiko garbia. Eta oinak ere zirkulo erdian barruan, ni uste ondo pitatutako falta izan dela. Bai, baina Miribilako zaleak euren lana egiten ari dira. Ados nago gainaz, Ze puntu bakar bat dago goiti Bilbao Basket, oso bero dijoa partidua, eta 2:37 besterik ez dira falta. Aitu! And he explored the situation to play here. He explored the situation to penetrate. It doesn't matter if you are in one side or in the other, but in parallel. And if your man helps, puño. If your man helps, you go under the basket. Luego, los que estamos en un lado, hacemos bloqueo de aquí, para que haya más espacio aquí, más espacio aquí. Vale. Luego, en defensa, remember our thing. We don't sack to Basiliadis. We switch if we need. We are in front of Blue if he plays the ball. Okay, vamos. Mumruren posteoa berriro, ez da? Mumru eta kontuz Basileia izekin, esan du, Zutik, Miribilako zaleak! Eta Mumru epaileekin, Mumru ez. Muerman epaileekin berriketan. Entzun! Miribila efektua zer den. Ez du asmatu lehenengo Asastrek. Ez da bigarrena ere. Gaitzerdi Bilbao Basketentzat. Pertsonala egin baita, gero asmatzen ez badute, oraindik bat goitik. Bilbotarrak. Basileiadis baloia eskuetan duela, Mumru eta Zisis. Kanpora Mumbruri, honek Rakovic dauka albo batean, Muerman bestaldean, Rakovic barrura, 6 segundu oraindik buruz burukoa, bai! Oso ondo. Jokalari guztia mugimendu eginez, eta ezin defenditurik ibili da hor, Cajasoleko bostekoa. Taulan lagunduta sartu Rakovicek, orain Satoranski defendatu nahi, Bogdanovicek irukoa! Eta falta, Muermanena. Bai, baina iru jaurtiketa. Eta teknika, Teknika jokalariren bati, ez dakite kosta zitzen den. Edo fotuzu, ez dakit. Bentxe, jakingo du. Hori bai fotiz katxikariz, aserri bizian, etorri zaio Redondori. Bai, falta aulkira okeretzen nago. Aulkira adiraze du Redondok. Oharra jasota zeukaten lehendik eta horregatik pitatu diote. Laburtu egingo dugu. 3 jaurtiketa Bogdanovicek. Muermanek pertsonala egin diolako jaurtitzera zijoanean. 3. Eta gero gainera teknika. Teknika jezarlekuari, aulkiari, beraz. Beste bi. Eta jabetza. Eta 2 minutu eta 2 segundu falta. Barrura lehenengoa Bogdanovicek. Hori da, jaurtiketa. Eta falta izan da. Itxu-itxuan joan da. Eta errepikapean ikusi dugu nahiko garbi nola joduen gorputzarekin. Hirurak sartu ditu Bogdanovicek. Eta orain beste bi. Partidua berdinduta. Eta teknikari dagozkion 2 jaurtiketa orain. Eunetikan 80 sartzen ditu, Bogdanovicek. Arba, kale egin du oraingoan. Jarraituko da. 4-3 orain arte, gaurko partidu honetan. 175. Hau bai, bat goitik, markagailuan Cajasol, jabetza oraindik, Sevillakoena izango da, 2 minutu eta 2 segundu falta dira. Hau da partidu beroa gero, Ondo hor, defensan. Satoranski.
Satoranski baloia eskutan duela, botea emanez oraingoz. Williams blokeoan. Asburik Jaurti, sartu. Ondo Asburi oraingo honetan, oso ondo. Estatu Batuarra eta 1:28 falta denean gutxienez 2 puntu beharko ditu eraso honetan Bilbao Basketek. Ziziz. Berak Jaurti urrunetik, Graziara bai! Berdindu egin du partidua Zizizek. Hausar. Bikaina aprobetxatu du blokeo zuzena atzetika pasazaio Satoranski eta beak hartu du erabakia, erakutsiz bea dela, ez? Hemengo liderra. Satoranski Tarrakovic. Satoranski keinua. Ez da gor pertsonalik. Bai, azkenean bai. Eta beste errebote bat. Eta minutu eta 7 falta denean jaurtiketak izango ditu Cajasolek. Eta erabaki bakoitzeko orain presioa epaileen gainean. Baina egia da, jokaldi honetan hor dago errepikapena. Erbel jokora eta Moerman Jezarlekura. Eta Aito nahiko lasa ikusten dugu, ez? Nahi zuen lekuan, espero zuen horrelako partida estu batean iristea markagailu honekin eta ez aukera izaten duen aurrera ateratzeko partida. Nola ikusten duzu, Juan? Orain protestaka jarretzen dute aulkitik, Bilbao Basketeko aulkitik, Williamseko denbora gehiegi hartu omen duelako. Haian interesatzen zaila ere partida ostea Sevillako baina zuk ondo esan bezala hemen aulkian. Ez dute txintik ere esan azkeneko minutuetan. Interesatzen zaila bai Sevillako Williamsek utxe egin du lehenengo jaurtiketa librean, baita bigarrenean ere, errebotea. Horrari da galtzen. Baloia oraindik ere Cajasolentzat. Horrari da galtzen aukera guztiak Cajasoleko taldeak, jaurtiketa libretan. 22 sartu ditu bakarrik. Eta erreboteetan berriz, 5 baino ez, Bilbao Basketek eta 20 Cajasolek. Minutu eta 5. Bogdanovic, Rakovic dauka gainean, Satoranski, Ziziz defentsan. Asbururen bila eta jokaldia dagoeneko adierazi dute. Urratsak zirela eskatzen du jendeako. Sastre, Asburi, Erbelek Zizizi. Zela purketa, Erbelena. Hor defentsa aldatu dute ez da, eta erotu egin dira Cajasolekoak eraso horretan. Mumbrú, 34 segundu, partidua berdinduta. Ziziz. Bonusean sartu gabe dago oraindikan Cajasol. Ara Mumbrú. Utxartea Aito, koken espanago. Bai, behartuta. 24 puntu egin ditu Mumbruk. 29ko balorazioa dauka. Haze partidua egiten ari den kapitaina eta haze giroa miribita. Adapted, good line of pass, and we play 6 with Thomas, and 8 seconds for the end, or 10, and if they switch, we need good line of pass, and we can play again. We can play again. They switch. We can pass it there, pass again, pass again. If it's out, Miribila zutik, Miribila. 25 segundu falta dira partidua bukatzeko. Endesa Ligako partidua da, 11. jardunaldikoa, baina jokoan final baten itxura hartu du azken segundu hauetan. Eta alaxe ari dira gozatzen eta sufritzen baita. Ona hurbildu diren ia 10.000 ikusleak ere bai. Zuek etxean ere bai seguruene. Horba, Satoranski. Gero beste jabetza bat izango du.
10 segundu faltan egon arte irauteko. Hola esan dio Aitok Satoranskiri. Gero irukoa edo bikoa bilatuko aldute. Satoranski, Rakovic gora, Satoranskik bakarkako jokaldi egin nahi, eta bi gehi batekoa, begira ba, bi gehi batekoa lortu du Satoranskik. Ze ondo jokatu duen, Zesan nahi du honek, partidua berdinduta gutxienez badaukala Cajasolek, eta gainera jaurtiketa gehigarria. Bai, eta ez hori bakarrik, sartzen badu aukera izango du, falta bat egiteko, ez dagolako sartuta bonusean Sevillako taldea. 6 segundu eta 20 eunen gero partiduari buelta emateko Bilbao Basketek. Sartu egin du Satoranskik eta utxartea orain Katzikarisek. Bai, aurreratzeko erasoaldi guztia eta izateko aukera, jokaldion bat prestatzeko. Beraz, Aitok seguruenik pertsonal bat egiteko, baina ez lehenengo segunduan. Entzun egingo ditugu aginduak. Let's go, they're gonna get the foul. They're gonna make a foul. La segunda que La segunda. Se está aquí. Esta es la segunda. Jugar agresivo, van a pitar la falta. Bai ba, lehenengo jokaldia antolatu dute, baina falta egingo diotela. Eta gero, hor taulan ikusi dugun hori, arbelean ikusi dugun hori, bigarren jokaldia zen, ez da? Neri iruditu zait eskubialdeko bazterrera atera behar dutela baloia. Ea ba, 6 segundu, bat beheti Bilbao Basket. Mumbruk baloia jokoan, Basileiadiz, bera bakarrik, pertsonala egin dio Williamsek, baina ez dago jaurtiketarik, ez dut uste. Ez dago, behan horregatik. Hala ere oraindik 3 segundu. 3 segundu eta erdi. Nahiko denbora. Jaurtiketan bat aurkitzeko. Lehen gogoan izan, naita egindako bat ere, kirolez kontrako bat ere adierazi diotela. Bilbao Basketi Basileiadizen bila. Tiziz, galdu egin du baloia Tizizek. Eta hor bukatuko da, bai, hor bukatuko da partidua. Diote, sí, hor lurrean zogoela zango trabatu baitu. Irriste egin da, bai. Eta galdu egingo du partidua Bilbao Basketek, lehenengoz galduko du aurten etxean miribilan norgehiagoka Bilbao Basketek. Ze segundua baino ez da falta, kirolez kontrakoa da, jaurtiketa ditu Sastrek, sartu egin du lehenengoa. Nola izaten diren gauzak, hor erori eginda, desorekatu eginda, jokalari greziarra, Nikos Tiziz. Ez du sartu bigarrena, hala ere jabetza segundu baten faltan. Cajasolek dauka. Jaurti, ez da sartuko. Falta izan da lehenago. Basile izan da. Bai, hori da. Azken segunduan gaude, eta Bilbao Basketek galdu egingo du bai, orain bai. Esan dugu lehen ere, Josean, hainbeste bider zutondoan, zua belaunatik bera hobeto, ez da ura bezala. Zerbait aurreatu zu bai. Eta, bueno, egia da, partida asko izan dira, horrela, bukaera estuekin, eta noiz behinka horrelakoa gertatzen dira, hala esan behar dugu, Cajasolek erakutsi du, talde lehiakorra dela, oso ondo prestatuta ekarri du partida, eta Aitok nik uste dut, erakutsi duela, maizutasun. Bukatu da norgehiagoka, Bilbao Basketek 76, Cajasolek 79. Zaleak ez dira gustora epailen lanarekin, horregatik hainbesteko zarata. Zalei, txistuak eta haserrea, baina egia esan epaileek erabaki batzuk behar bada eztabaidagarria pai. Baina epaileek ez diote irabazi gaur Bilbao Basketik, gaur Cajasolek irabazi. Bai, nire ikuspuntutik errebotean agindu du nahiko garbi gainaz, 20 errebote lortu ditu erasoan eta 5 bakarrik Bilbao Basketek, eta agian hor ez izan du aukera hoberena partidan sartuta egoteko Cajasolek, eta gero izan dira, ezintasunak, teknika batzuk, kirolez kontrakoak,
eta zerbait baldintzatu dutela jokoa, agian bai, baina nik uste beste hausnarketa bat egin beharko duela Bilbao Basketek gaurko partidan. Bai, eta oilartuta ere bai, asarre ere bai, hor jokalari batzuk partiduaren amaieran, joan dira Cajasolekoak, eta esan beharrekoak esan ondoren, bata besteari, orain ea guri ere badaukaten, zerbait esaterik gaurko protagonistek. Mumbruk esate baterako, Juan. Alaxe da bai, hemen alboan Alex Mumbruk dugu partida ondia, benetan gaur berak egin duena. Bueno, Alex, ha sido un partido raro, ¿verdad? Un partido que un poco se esperaban al principio del partido que no ibais a poderlo ganar, pero al final así ha sido. Bueno, ha sido un partido raro que nos hemos jugado al final. Bueno, un partido muy ajustado. Al final han habido 2-3 detalles de todo el mundo que han hecho que perdiéramos el partido, pero hemos estado ahí hasta el final. El 2+1, las técnicas, unas que hemos fallado nosotros, bueno, y al final se nos ha escapado. Bueno, dejando de lado tal vez las decisiones arbitrales, hemos visto un Cajasol que no habíamos visto en toda la temporada. Nos ha sorprendido su conducta. Latavius Williams ha cambiado el equipo. Ha jugado mejor, era normal, cada vez iban a ir a mejor. No era normal que llevaran solo una victoria con el equipo que tienen. Han venido aquí, nos han ganado y bueno, felicitarles y nosotros a seguir trabajando. Me imagino que esta derrota no hará más que hacer que tengáis más ganas, ¿no?, en los próximos partidos. Bueno, ninguna derrota sabe bien, ahora es el momento de digerirla y veremos ya mañana y pasado a ver qué pasa. Vale, muchas gracias y suerte en los próximos partidos. Triste llamar Alex Mumbruk, gaurkan galdu dute, berak partida erraldoia egin duen arren. Alaxe da bai, lehenengoz galdu du Bilbao Basketek etxean Miribilan babesleari tarte bat bere alagara, partidua hemendik amaitzeko. Partidua bukatu denean, hemen Miribilan, Bilbao Arenan 76 Bilbao Basketek, 79 Cajasolek, emaitza txarra bilbotarrentzat, baita Lagunarorentzat ere, baina merezita irabazi du Cajasolek. Neri guztundutikan partida ona jokatu du Sevillako taldeak, sendotasuna erakutsiz defensan, errotazio sarritan erabiliz, eta, bueno, Hamilton ia ezerezean utzi du, barruko joko hortan ikusteet nahiko eskasibili dela gaurko partidan Bilbao Basket, eta erasoan bakarri Mumbruk eta Basilia kanpoko aldetikan, eta badirudi nire ikuspuntutikan ondo eraman duela partida hitok, eta aukera izan duela, iristeko aukerakin bukaeraino. Hor dira Mumbruren datuak, 24 puntu, 4 errebote, 3 asistentzia eta 28ko balorazioa. Egia esan Mumbruk berak astean zehar esan digu iritsi behar duela, iritsiko zela momenturen baten partiduren bat galtzea. Gaur iritsi da lehenengoz, baina azkenaren kontra hori izan liteke behar bada ez ustekoa, baina denboraldia ona darama Bilbao Basketek, eta kirolean, eliteko kirolean irabazi edo galdu egin liteke. Bai, behartuta iritsi da gainaz Cajasol, eta konfiantza gehiagian erakutsi du, hasiera-hasieratik Bilbao Basketek gaur, kezka pixkat bat zeukan, hasieran katxikarizek, eta ikusi dugu, motiboak bazituela. Horrelaxe ba, bukatu da partidua Miribilan, 76 Bilbao Basketek, 79 Cajasolek, arratsalean jokatuko dute Lagunarok, eta baita Caja Laboralek ere. Bagoaz berriro estudiotara, eskerrik asko Josa, baita Juaniani, gero arte.